saldu da sorginen kontu hau, heldu da garaia kontatzeko egia. Etzakipean galdurik, izakidea bruaren azikeria, lehenda beltzez, estalia. Informazioaren aria, naiz irratian, Pegi Lekuona. Egunon, goizeko 8 dira, ongi etorri naiz irratira. Aste artean hasitako erasoek jarraipena izan dute gau honetan Gaza hirian. Misilak, droneak eta helikopteroak baliatu dituzte sionisten tanken sarrera laguntzeko. Erasoak hainbat hilabete iraun ditzakela ere ohartarazi dute. Iraia Kamra, egunon. Egunon Pegi eta egunon entzuleak, beren gala argiek hainbatetan argitu dute gau honetan Gaza hiria. Soldadu israeldarrek hiriaren ebakuazioa bortxatu dute bertako biztanleen izuaren aurrean. Bi dibizio du Israelek Gaza hirian sartzeko, beste 3. dibizio bat eta 60,000 erreserbistekin hiria inguratzeko helburua dute. כך כמה שייקח זמן, אנחנו נפעל בעזה. Efi Defrin armadako bozeramailearen esanetan operazioak hainbat hilabeteko iraupena izango du hiria guztiz suntsitu arte. Eta Nazio Batuen erakundeko ikerketa batzorde batek ondorioztatu du Israel genozidio egiten ari dela Gazako palestinarren aurka. Publikoki egin duten azken txostenean 16,000 froga zerrendatu dituzte eta munduko estatuei beste aldera batera begiratzearen arriskuez ere ohartarazi diete. The Commission concluded that Israel has committed genocide against the Palestinian people in Gaza and that it is continuing with that genocide. Iratzar eta Olaso Dorrea Fundazioen 1975 dena jokoan zegoen urtea erakusketa betatu du Zarauzko udalak, udalaren lokal bat ukatu dio astelenean Azpeitian estreinaturiko erakusketa ibiltariari. EAJ eta PSek osaturiko udalak ez du inolako argudiorik idatziz jarrena izan, baina Santa Barbara jarritako pankartaren aurrekariak eta bi alderdietako arduradunen adierazpenek argi uzten dute beto politikoa dela. Ostegun honetan Gasteizko legebiltzarran izango den politika orokorreko eztabaidan EH Bilduk estatus berria agendaren erdigunean jarriko du. Testuinguru horretan Peio Txandiano legebiltzarreko bozeramaileak talde parlamentariekiko kideak bildu ditu eta kurtso berriko lehentasunak azaldu dizkie. Estatus berriaren eztabaida Euskal Agendako erdigunean jartzeko asmoa du Txandianok eta hitzak errealitate bihurtzeko garaia dela adierazi du. Politika publikoa garatu eta estatus politiko berri bat lortzeko akordioak eman daitezke. Eta zentzu hortan ikasturte hau, berriro esango dut, gakoa da legegintzaldiaren ikuspegitik. Euskal Agenda beraz, herri honen zati honen garapen nazionala zein soziala bermatuko duen ekimena izan daiteke. Kanpoan gertatzen dela eta datozen hilabetetan datorrena.
Kaseda Abantzak eta Kasedako langileak alderdiek Juan Espartza Kasedako Upeneko alkatearen aurkako zentsura mozio aurkeztu dute. Ohar batean azaldu dutenez, Kaseda eraikitzeko akordio berriak behar dira, hori da zentsura mozio aurkezteko argudio nagusia. Eta kirol kontuetan Atletikek ezin izan du punturik batu, Arsenalen aurka txapeldunen ligako lehenbiziko partidan, 1-2 galdu dute. Londreseko taldeak bigarren zatian egin ditu bigolak, Martilleriren eta Trosaderen bidez, 72 eta 87 minutuetan. Zurigorriek ondo utzi diote lehen zatian, baina neurketako azken txanpan, Arsenalek erakutsitako indarra erabakigarri izan da. Usu Emori Donostiarrak irabazi du Gladys Sariaren 5. edizioa. Puntueus Fundazioak aditzera manduenez, adimen artifiziala jendearen ongizatera bideratzeko eta jakintza zabaltzeko egindako lanagatik jaso du saria. Eguraldia eta trafikoa naiz irratian. Errepidetan bada nabarmentzeko jazorarik? Ohiko autopilaketak daude Bilbo, Barakaldo, Leioa eta Galdakao inguruan, eta horrez gain ibilgailu baten matxura dela eta BI6 bat errepidean Derion Bermeoko norantzan errei bat itxita dago eta autopilaketak daude. Eguraldiaren nondik norako guztiak, Iker Ibarluzeak. Udar sasoiko eguraldia nagusituko zaigu asteazken honetan. Goizean behelainoa agertuko da Nafarroa hegoaldean eta goio-deizin batzuk ere ikusiko ditugu lurraldaren ekialdean. Hala ere eguzkiak azkar xamar xurgatuko ditu eta eguerdialderako zerua lurralde osoan ia erabat urdin geratuko da. Eta arratsalde partean hodei solteren bat salbu eguraldi eguzkitsu eta ederraz gozatu ahalko da lurralde osoan. Haizeak goizean hego ukitua izango du, baina nahiko ahul ibiliko da. Arratsaldean iparraldetik finkatuko da eta orduan bolada bizixeago batzuk utziko ditu. Temperatura minimoak eta maksimoak gora egingo dute, bereziki maksimoak. Minimoak 12 eta 18 gradu bitartean errendituko dira. Maksimoak Kantauriar isurialdean 27 eta 32 gradu bitartean errendituko dira. Eta hego isurian 30 eta 33 gradu bitartean, temperatura freskoenak kostaldean, baina bereziki Bizkaian neurtuko dira, altuenak aldiz herriberan. Eta une honetako temperaturei dagokenez esango dugu Hiribururik freskoena Gasteiz dela 9 gradurekin, 13 gradu Iruña, Donibane Garazi, Maule eta Baionan, 15 gradu Donostia eta Bilbon. Joarra Izpura teknikan, irailak 17 da, asteartea. Informazioaren aria. Israelgo armada Gaza hirian sartu da, asteartean hasitako erasoek jarraipena izan dute gau honetan eta misilak, droneak eta helikopteroak baliatu dituzte sionisten tanken sarrera laguntzeko. Erasoak hainbat hilabete iraun dezakela ohartarazi dute. Bengala argiek hainbatetan argitu dute gau honetan Gaza hiria. Soldadu israeldarrek hiriaren ebakuazioa bortxatu dute, bertako biztanleen izuaren artean. Erasoen jopuntu nagusiak Shatit, Al-Hawa, Al-Daraj edota Al-Haramako errefuxiatuen zelaiak izan dira. Israel Katz defensa ministroak Gaza sutan zela iragarri du, aurretiaz Gaza suntsituko zutela iragarri ostean. Armadak erasoen maila nabarmen areagotu du, besteak beste trampa lehorkorrak dituzten ibilgailuak erabiliz. Ebakuazio aginduak bombardaketak hasi baina 10-15 minutu lehenago eman dituzte. Lehen datuen arabera gau honetan 106 lagunekoa zen hildakoen zerrenda, ospitalea gainezka daude eta biktimak eraikinetako hondakinetatik eskuzatera dituzte. Bi dibizio ditu Israelek Gaza hirian sartzeko, beste 3. dibizio bat eta 60,000 erreserbistekin hiria inguratzeko helburua dute. כך כמה שייקח זמן, אנחנו נפעל בעזה, שיטת הפעולה בעזה, כפי שפעלנו גם בשלב א' של מרכבות גדעון. היא סדורה ושיטתית. Efi Defrin armadako bozera mailaren esanetan operazioak hainbat hilabeteko iraupena izango du hiria guzti suntsitu arte. על מרכזי הכובד בה, ועוד מספר חודשים עד לטיהור, או אפילו יותר מזה, לטיהור העיר. Alden neurrian 28 baitu Israeldarrei kalteri egitea saestuko dutela berretsi du Defrinek. Donald Trumpek Hamasentzako arazo larriak iragarri ditu baituak giza eskutu gisa erabiltzen badira. Because I hear Hamas is trying to use the old human shield deal, and if they do that, they're going to be in big trouble. Aginte nazional palestinarrak eta Hamasek nazioarteko interbentzioa eskatu dute. Eta Nazio Batuen erakundeko ikerketa batzorde batek ondorioztatu du Israel genozidioa egiten ari dela Gazako palestinarren aurka. Publikoki egin duten azken txostenean 16.000 froga zerrendatu dituzte eta munduko estatuei beste alde batera begiratzearen arriskuez ere ohartarazi diete.
The Commission concluded that Israel has committed genocide against the Palestinian people in Gaza and that it is continuing Txostenean with that lauek izan genocide. genozida nabarmendu ditu, hilketa gorputzeko eta buruko kalte larriak eragitea, suntsipena eragiteko kalkulatutako bizi baldintzak nahita inposatzea eta jaiotzak eragozteko neurriak ezartzea. Killing members of the group, 2, causing serious bodily or mental harm to members of the group, 3, deliberately. Krimen horiek genozidioaren berezko ezaugarriak dira eta Israelgo agintariek eta segurtasun indarrek egin zituzten Nazio Batuen erakundeak azaldu duenez, Gazako palestinarrak, herri bezala osorik edo zati batean suntsitzeko berariazko asmoarekin. Therefore, the Commission concludes that the Israeli authorities and Israeli security forces have the genocidal intent to destroy in whole or in part the Palestinians in the Gaza Strip. Israelek berehala eta ohiko erretorikarekin erantzun dio Nazio Batuen erakundeko txostenaren argitalpenari, Israelgo atzerri ministerioak Hamasen ordezkari izatea leporatu die egilei, antisemitak izatea eta txostenaren ondorio guztiak baztertzen ditu informazio distortsionatu eta faltsua dela esanez. Eta hain zuzen berriki Israelen izan dena Marco Rubio da. Orain berriz Katarren konfiantza berreskuratzen saiatu da, Ameriketako Estatu Batuetako estatu idazkariak Katarrekin duen aldebiko erlazioa berretsi du eta babesa eskaini du segurtasun eta subiranotasun esparruetan. Katarreko gobernuak adierazi du Rubiok bi herrialdeen arteko aliantza estrategikoa hitz egin zuela Emirrarekin eta azpimarratu dute Israelek Katarren aurka egindako erasoa Katar eta Estatu Batuakien arteko defentsa akordio berritu baten beharra aztertzen duela. Gaineratu dutenez, Katar prest dago bere subirotasuna defendatzeko eta eraso bat errepika ez dadin neurriak hartzeko. Informazioaren aria. Goizeko 8:10, Iratzar eta Olaso Dorrea fundazioen 1975 dena jokoan zegoen urte erakusketa betatu du Zarauzko udalak, udalaren lokal bat ukatu dio astelenean Azpeiten estreinatutako erakusketa ibiltariari. EAJ eta PSek osatutako udalak ez du inolako argudiorik idatziz jarri nahi izan, baina Santa Barbaran jarritako pankartaren aurrekariak eta bi alderdietako arduradunen adirazpenek argi uzten dute beto politikoa dela. Oztopoetatik harago, erakusketak aurrera jarraituko du beste lokal batean, eta Zarauzko herritarrek modu masibo eta zerkakoan bultzatuko dituzte oroipen ekitaldiak, 1975 ikuskizunak erakusten duen bezala, dozenak herritarrek auzolanean antolatua, batzuk oso ezagunak, hainbat adirazpen kultural eta artistikoengatik. Arlo politikotik ere, ostegun honetan Gasteizko Legebiltzarrean izango den politika orokorrerako plenoan, EH Bilduk estatus berria agendaren erdigunean jarriko du. Testuinguru horretan Peio Otxandiano Legebiltzarreko bozeramaileak talde parlamentarioko kideak bildu ditu eta kurtso berriko lehentasunak azaldu dizkie. Estatus berriaren eztabaida Euskal Agendako erdigunean jartzeko asmoa du Otxandianok eta hitzak errealitate bihurtzeko garaia dela adierazi du. Politika publikoa garatu eta estatus politiko berri bat lortzeko akordioak eman daitezke. Eta zentzu hortan ikasturte hau, berriro esango dut, gakoa da legegintzaldiaren ikuspegitik. Euskal Agenda beraz, herri honen zati honen garapen nazionala zein soziala bermatuko duen ekimena izan daiteke. Kanpoan gertatzen dela eta datozen hilabetetan datorrela. Lehentasunak markatu zezik mundu orekaren analisia ere egin du. 5 titular nagusitan labur bildu duela. Lehenik Europak autonomia galdu duela deitoratu du, Estatu Batuak eimen egin ondoren. Bigarrenik krisi klimatikoaren azkartze prozesua zabixatu du. Hirugarrenik eskuin muturraren gorakadak Europako gobernuak baldintzatzen dituela esan du. Gazako genozidioa salatu du ere eta azkenik etxebizitzaren arazoa aipatu du. Uste dugu hitzetatik ekintzetara pasatzeko momentua dela. Legegintzaldi hau gakoa da, esan bezala. Eta legegintzaldiari eman behar zaio zentzua eta Euskal Agendari eman behar zaio edukia. Uste baitugu Euskal Agenda izan daitekeela elkargunea desberdinon artean herri hau martxan jartzeko eta testuinguru hontan herri honi bultza bat emateko. Espainiako estatuari dagokionez, Espainiako politika toksikoa dela gaitzetsi du, toksikotasunak dena blaitzen duela. Muturreko polarizazioa gerikoa bada ere haratago joatea komeni dela adirazi du. Eskuin muturreko gobernu baten hipotesia gero eta errealagoa da eta gauzatzen bada, agenda zentralista, supremazista eta eskuin muturrekoa zarriko duela nabarmendu du.
Diagnosia egin ondoren bi zutabetan oinarrituko dira alderdi subiranistaren politikak. Alde batetik Euskal Herria erdigune izango duen politika publikoak bultzatuko ditu alderdiak, eta bigarrenik estatus berria izpide beharrezkoa den eztabaidan iparlan egingo du koalizioak. Eta Nafarroako lehendakariarentzat Serbinabar enpresaren esleipenetan ez dago ustelkeriarik, akats administratiboak izan direla berretsi du. Desde luego que no hay corrupción, en nada se pone en los informes al respecto de esto, que desde luego no ha habido daño patrimonial para la Hacienda Navarra, por lo tanto para el conjunto de los navarros, y que no hay conflicto de intereses, una cuestión también importante. Ahora bien, sí apuntan los informes irregularidades administrativas. Maria Txibitek adierazi duenez, akatsak kudeaketan edo ikuskatutako lanen administrazio izapietan kudeaketan hobetzeko tartean daude. Esas irregularidades administrativas, esos errores administrativos, esas mejoras en la gestión, en muchos casos ya han sido apuntadas, ya fueron apuntadas por el informe de la Cámara de Contos. El propio Departamento de Cohesión Territorial ya lo ha incorporado a su manera de hacer y de gestionar. Y también, bueno, pues tengo que trasladar el compromiso del Gobierno de Navarra con esa recomendación que también se hace de la modificación de la Ley de Contratos Públicos de cara, como digo, a mejorar, bueno, pues todo lo que tiene que ver, disminuir los criterios de discrecionalidad o vacíos legales que en estos momentos pudiera haber. UPNrentzat aldiz txostenak ez du zalantzarako tarterik uzten. Kristina Ibarrolak iragarri du bere alderdiak Nafarroako ustelkeriaren aurkako bulegoaren txostenak eraitsiko dizkiola, Belateko tunelen esleipenengatik aurkeztu zuen salaketari. ¿Qué más tiene que ocurrir para que María Txibite dimita o para que existan responsabilidades o dimisiones en este gobierno? Eta Nafarroan ere, hain zuzen, Kaseda Abantzak eta Kasedako langileak alderdiek, Juan Espartza Kasedako UPNeko alkatearen aurkako zentsura mozio aurkeztu dute. Ohar batean azaldu dutenez, Kaseda eraikitzeko akordio berriak behar dira, hori da zentsura mozioa aurkezteko argudio nagusia. Kasedako langileak alderdiak adierazi du naiz eta Kasedan pentsatzeko modu ezberdinak egon arren. Gehiengo batek babestuko duela erabakia jendearen egunerokotasuna eta bizitza hobetzeko akordioa baita. Sergio Lanas izango da zentsura mozioan aurkeztuko denen alkategaia, Kaseda Abantzako kide dena. Ilusioarekin eta ausardiarekin ekingo diotela adierazi dute. Informazioaren aria. Amaia Zabarteren abokatuak bere kasua Gasteizko legebiltzarrean eztabaidatzeko eskaera luzatu du. 18 hilabete igaro dira, ertzaintzaren proiektil batek jo zuela. Inplikatutako agentei deklaraziorik hartu ez izana eta epaiketarik egin ez izana ez dutela ulertzen ziurtatu dute, eta beraz babesgabetasun sentsazioa dutela nabarmendu dute. Entzutea besterik ez dute eskatu Zabarteri azaltze zergatik oheratu behar den egunero, behin baina gehiagotan egun batean. Bidalitako gutunean justizia eskatu eta exigitu dute. Justizian sinetsi nahi dutela nabarmendu dute, baina era berean gertatu zaiena onartezina dela salatu dute. Izan ere, errudun balira bezala tratatu dituzela deitoratu dute ez biktima gisa. Lan arlotik berriz intersindikala grebarako deia egin du biharko Baionan laben sustengoarekin. CFDT, CGT, EFO, UNSA, FSU, Soliders sindikatuek egin dute biharko greba deialdia eta mobilizatzeko deia ere. Goizeko 10:30 jarri dute zita Baionan Santa Ursula plazan bilduko dira suprefeturaraino heltzeko. Intersindikalak mobilizazio masiboa izate espero du, Estatu frantsesaren aurrekontua itxaropenean, justizia sozialean eta justizia fiskalean oinarritu dadin lortzeko. Mobilizazio egun honen aldarrikapenen artean daude, erosalmena mantentzea, erretreten eta laguntza sozialen izozteak salatzea, erretreta 64 urteak bete arteraino ez atzeratzea edota mehatxupen dauden zerbitzu publikoak defendatzea. Bestelako mobilizazioa ere iragarri duela sindikatuak, 3 greba egun berri izango dituzte Gipuzkoako erresidentzietan hil honetan, sektore honetan borondatezkoak ez diren kontratu partzialak egiten direla salatu dute, eta Eider Mendoza diputatu nagusiari prekaritatearekin eta soldata arrakalarekin amaitzeko neurriak eskatu dizkiote. Hilaren 24, 25 eta 26an eginen dituzte greba egun horiek. Gipuzkoako erresidentzietako langileek 6 greba egun dituzte hitzarmenaren borrokan. Elak salatu duenez, azpikontratatutako langileen kasuan kontratu partzialak 45% dira. Sindikatuak adierazi du kontratu horiek diru publikoarekin mozkinak biderkatzeko eta soldatak ez aplikatzeko mekanismoa dela, baita langileak menpeko eta prekario bihurtzeko ere.
40 hasiko da Euskal Autonomia Erkidegora heltzen den potentzia elektrikoa. Mikel Jauregi sailburuak pauso erraldoia izango dela baieztatu du eta asetuak geldeitu dira EH Bildu eta EAJaren eskakizunak. Lortutako konpromisoarekin Euskal Autonomia Erkidegoko industriak azten jarraitu ahal izango duela esan du Mikel Jauregik. Azkunde hori mugatua ikusten zen, ez zutelako jasotzen berzueten potentzia eta entxuferik gabe zeudelako, eta nolabait hori ere lortu dugu. 27 estazioetan egingo dira hobekuntzak argindar potentzia handitzeko eta beste 4 berri eraikiko dira. Egun dagoen 12.000 megawatteko potentziari beste 6.000 batzeko premia azpimarratu du Mikel Jauregik. Geratzen dena da, kanpo konpresak erakarri. Eskatzen dutena momentu honetan kanpo konpresak dira, baditugun entxufeak edo ez. Eta entxufeak sortu behar dira. Goizeko 8:18 nazioartera goaz, eta esango dugu Utah estatuko fiskaltza nagusiak jakinarazi duenez, Tyler Robinsonentzat heriotza zigorra eskatuko dute, ultrakontserbadore gisa ezaguna zen Charlie Kirk aktivista hiltzea gotzita. Neurri hau Ameriketako Estatu Batuetako presidente den Donald Trumpek publikoki egindako eskaeraren ildotik doa. Robinson izazpi salaketa jarri dizkiote guztira, tartean hilketa larriagotuaren delitua 3. bizitza arriskuan jarriz, Charlie Kirken heriotza eragintzuelako nahita edo kontzienteki azaldu du Jeff Gray fiskalak. Today, after reviewing the evidence that law enforcement has collected thus far, I am filing a criminal information charging Tyler James Robinson, age 22, with the following crimes. Count 1, aggravated murder. Arma bat erabiliz lesio larriak eragitea leporatu diote eta fiskaltzaren arabera erasoaren atzean Kirken ideologia politikoa egon liteke. Fiskala gaineratu du erasoaren unean adingabeak ere bertan zeudela eta hori larritzat hartu dute. Robinsoni justiziaren oztopaketa ere egotzi diote arma ezkutatu eta erabili zuen jantzia suntsitzeagatik. Horrez gain lekuko bati bere mezurik inkriminatzaileenak ezabatzeko eta poliziari ezer ez esateko agindu ziola salatu dute. Honez gain Utahko fiskalak hilketa larria egotzi dio Tyler Robinsoni eta heriotza zigorra eskatuko dutela esan dute. Also, following the press conference, I am filing a notice of intent to seek the death penalty. I do not take this decision lightly, and it is a decision I have made independently as county attorney, based solely on the available evidence and circumstances and nature of the crime. Aste honetan bertan Tyler Robinsonek epailearen aurrean egingo du lehenengo agerraldia eta bertan emango zaio salaketen berri eta abokatu bat izateko eskubidea bermatuko zaio. Donald Trumpek bere bigarren bisita ofiziala dagoeneko hasi du Erresuma Batuan eta protestek markaturiko egonaldi izango da. Bisitaren ardatz izango dira merkataritza harremanak, ala Gaza eta Ukrainako gatazkak. Presidenteak 2019an egindako lehen agintaldiko bisita ofiziala errepikatzen du oraingoan eta orduko hartan bezala, oraingoan ere manifestazioak antolatu dira haren aurka. Protesten aurrean Trump Londresetik kanpo egongo da gehien bat eta bertan iragarrita dagoen manifestazio bat saiestuko du. Windsorren egongo da gehien bat Londresetik 40 kilometrotara eta han ere protestak espero dira. Segurtasun neurriak handiak izango dira, lurraldeko eta aireko plan bereziak aktibatu dituztelako, mehatxu maila altuko edo zein gertakezun posiblek erantzun azkarra izan dezan. Trump ostegunean elkartuko da Erresuma Batuko lehen ministro Keir Starmerrekin, bi buruzagiek merkataritza akordioi eta arantzel politikoi buruz hitz egingo dute baita Gaza eta Ukrainiako egoeraz ere. Uste da 10 milioi librako akordio ekonomikoak sinatuko dituztela, tartean proiektu nuklear berriak bizkortzeko helburua duen bat eta mundu mailako aliantza teknologiko bat iragarri dute. Starmerrek adierazi duenez bere nahia Estatu Batuekin batera energia nuklearren urrezko aro bat eraikitzea da. Kirol aria naiz irratian. Atletikek ezin izan du punturik batu Arsenalen aurka, txapeldunan ligako lehenbiziko partidan huts eta 2 galdu ostean. Londresko taldeak bigarren zatian egin ditu 2 golak, Martinelliren eta Trossarden bitartez, 72. zein 87. minutuetan, zurigorriek ondo utzi diote lehenbiziko zatian, baina neurketako azken txanpan Arsenalek erakutsitako indarra erabakigarria izan da partidaren xehetasun guztiak Jon Garatek.
Atletiken lan bikaina ezerezean geratu da Txapeldunen ligako estreineko honetan. Arsenal huts eta 2 nagusitu da bigarren zatian bi jokaldi xelebretan sartutako golei esker. 72. minutuan sartu du Martinelik lehen gola eta Trossard izan da bigarren golaren egilea, dagoeneko 87. minutuak biak ere aulkitik sartu berriak zelaira. Atletikek lan bikaina egin du, lehen zatia batez ere oso parekatua izan da norgehiagoka, baina bigarren zatian esan bezala bi salbuespenezko bi jokaldietan, Mikel Artetaren taldeak ez du barkatu, honelako talde handiek horixe dute, eta gogoan izan behar da Arsenal, txapelketa irabazteko hautagaietako bat dela, dena den Atletik nik uste pozik egoteko moduan dela jokatu duen partidarekin, eta oraindik ere ikusita, lehen jardunaldia dela, eta partida asko geratzen direla. Esan bezala, Zapore gazigozoa punturik gabe, aurkari zail baten aurka, baina joko aldetik oso baikor egoteko moduan Atletikeko zaletuak. Eta nola ez, aipatuko dugu baita ere bestelako futbol kontu bat, hain zuzen lesio baten ondorioz, Aimar Oroz Osasunako jokalaria bajan izango da ondorengo asteetan, Arazuriko jokalariak mina sentitu zuen ezkerroinan Rayo Vallecanoren aurkako partidaren bukaeran eta ondorengo frogek baiezta dute. Fascia plantarreko lesioa duela, Amalen Frantsesen aguna. Egunon Pei eta egunon entzule, lesio mota horrek arina bada 4 eta 8 aste arteko geldialdia eskatzen du normalean. Klubak adierazi duenez, jokalariak errekuperazio prozesua hasiko du eta bere bilakaeraren arabera zehaztuko da berriz noiz itzuli daiteken zelaian jokatzera. Egoera zaildu egiten da gainera bere lekua zelai erdian bete zezakeen jokalari bakarra Moi Gomez ere lesionatuta egotean. Honek ere min hartu zuen Euskal Herria txapelaren finalean eta ez zuen Rayo Vallecanoren aurkako partidarik jokatu. Gernika emakumeen saskibaloi taldeak Europako multzo fasean egoteko erronka garrantzitsua du, joan etorriko kanporak eta jokatu beharko du Greziako Pas Giannina taldearen aurka. Lehen partida ostegunean jokatuko dute Grezian eta itzulekoa hilaren 24an Malosten. Taldeak ez du aurkaria oso ondo ezagutzen, baina prest dago erronkari aurre egiteko. Jokalari Ane Olaetak azaldu du taldeak itxura ona duela eta gogotsu daudela. Kanporaketa gainditzen badu, Eurokapeko ze multzoan sartuko da non Israeleko Elitzur Ramla taldea dagoen. Talde Israeldarrak eskatu du ligaxkako partidak Israeldik kanpo jokatzeko, eta horrek esan nahi du Gernikak Malosten jokatu beharko lituzkela 2 partidak. Entrenatzaile Lucas Fernandezek adierazi du partida oso gogorra izango dela eta taldeak onena eman beharko duela garaipena lortzeko. Bestalde, Palestina Elkartasunaren plataformak dei egin du Israeldar taldearen etxeko partidetan mobilizatzeko. Hauekin galditzen gara, eskerrik asko Mane. Zuei. Usue Mori Donostiarrak irabazi du Gladys sariaren 5. edizioa. Puntu.eus fundazioak aditzera eman duenez, adimen artifiziala jendearen ongizatera bideratzeko eta jakintza zabaltzeko egindako lanagatik jasoko du saria. Gladys sariak Gladys del Estal informatikaria omentzeko Euskal Emakume gazte eta talentu dunei zuzenduta dago eta haien lana jendarteratzea du helburu. Sariketaren emanaketa irailaren 26an izango da, 11:00 EHUren informatika fakultatean Donostian. Epaimaiaren arabera Usuek ibilbide zientifiko sendoa du, baina eliteko ikerketa eredutik alde egin eta adimen artifiziala gizartearen onurarako tresna gisera biltza eta haren transferentzialen este hautatu du. Horretarako fakultateko beste ikerketa taldeekin eta jakintzarlo ezberdinetako profesionalekin elkarlana bultzatu du. Haren lanak etorkizunen eragin sozial positiboa izan dezakela nabarmendu dute. Eta euskararekin harreman zuzena duen pertsonek laguntza eta baliabideak jasotzeko webgune berria dute. On.eus da plataforma digitalaren helbidea. On.eusek 4 publiko nagusi ditu helburu. Haur euskaldunak dituzten gurasoak, euskara ikasten ari diren helduak, euskaraz bizi nahi dutenak eta euskararekiko interesa duten erdaldunak. Horretarako edukiak beharretara egokitzeko sistema berezia garatu dute. Webgunean artikuluak, aholkuak, bideoak eta tresna praktikoak aurkitu daitezke besteak beste, etxeko lanetan aurrei euskaraz laguntzeko gida, hizkuntza transmisiorako baliabideak eta euskarazko marrazki bizidunak. Urtea bukatu baino lehen atal berria gehituko dituzte, hala nola euskarazko arreta zerbitzuen aurkiltegia, euskaraz goza atala, berri papera eta podcastak. Horrez gain euskal sortzaileen zutabeak eta sare sozialetako eduki berezia ere izango ditu. Proiektuko arduradunen arabera on.eus ez da egunkari edo blog bat, baizik eta euskarazko eduki pedagogiko eta erabilgarria eskaintzen duen plataforma bat. Euskararen erabilera eta bizi berritza sustateko tresna gisa baliatuko da.
esan dakoa, on.eu helbidean hori, eta esango dugu baita ere Robert Redford hil dela, zinema klasikoko izar handienetakoa eta ingurumenaren aldeko aktivista ere, astearte goizaldean zendu da Utahko bere etxean 89 urte zituela. Redford aktore eta zuzendari gisa ezaguna zen eta hainbat film ikonikotan parte hartu zuen. Dos hombres y un destino, El golpe, Memorias de África edo Todos los hombres del presidente, besteak beste. Bere ibilbidean 3 Oscar sari eskuratu zituen, baina ez bat bere ere aktore lanagatik. 1980an Gente Korriente filmaren zuzendaritzan debutatu zuen eta zuzendari oneraren Oscarra jaso zuen 2002an bere ibilbide osoagatik orezko Oscar bat eman zioten. Redford ezen soilik zineman izarra izan, ingurumenarekiko konpromiso sakona izan zuen beti. 1970ko hamarkadan, Las aventuras de Jeremiah Johnson filmarekin kontzientzia ekologikoa erakutsi zuen. Urteen poderioz film gutxiago egin zituen eta denbora gehiago eman zuen Sundance jaialdia bultzatzen eta aldaketa klimatikoaren aurka borrokan. Nazio Batuen erakundean hitz egin zuen eta komunitate internazionalari dei egin zion baina gehiagotan. 2018an 82 urterekin erretiratu zen The Old Man and the Gun filmaren estreinaldiarekin. Eguraldia eta trafikoa naiz irratian. Aipatu dugu lehen istripua izan dela 263 bat errepidean Derion Bermeorako norantzan, badirudi istripu horren ostean, ez matxuratu ez zegoen auto horren ostean barkatu, ibilgailu errepidetik kendu dutela eta gutxinaka autopilaketak gutxituz doaz. Hori bai, bere horretan jarraitzen dute autopilaketek Bilbo, Barakaldo eta Leioako errepide nagusietan. Eure aldiaren nondik norako guztiak, Ikerri Barluzeak. Udua sasoiko eguraldia nagusituko zaigu asteazken honetan. Goizean behe-lainoa agertuko da Nafarroa hegoaldean eta goi-hodei batzuk ere ikusiko ditugu lurraldearen ekialdean. Hala ere eguzkiak azkar xamar xurgatuko ditu eta eguerdialderako zerua lurralde osoan ia erabat urdin geratuko da. Eta arratsalde partean hodei solteren bat salbu eguraldi eguzkitsu eta ederraz gozatu ahalko da lurralde osoan. Haizeak goizean ego ukitua izango du, baina nahiko ahul ibiliko da, arratsaldean iparraldetik finkatuko da eta orduan bolada biziago batzuk utziko ditu. Temperatura minimoak eta maksimoak gora egingo dute, bereziki maksimoak. Minimoak 12 eta 18 gradu bitartean errendituko dira. Maksimoak Kantauriar isurialdean 27 eta 32 gradu bitartean errendituko dira. Eta ego isurian 30 eta 33 gradu bitartean, temperatura freskoenak kostaldean, baina bereziki Bizkaian neurtuko dira, altuenak aldiz, Erriberan. Birziklatze istorioak! Brika dagokion edukiontzira bota dute! Brikurra! Txiki egin zen potea berriro jaiotzeko! Etxeko lanen kuadernoa zena zereal kaxa bihurtu da! Jarraituko du, birziklatzen jarraitzen badugu! Istorio gehiago birziklatu.eusen. Ekoenbes, Ekovidrio eta Eusko Jaurlaritza. Gure taldean parte hartu nahi duzu? Minbiziaren aurka lagundu nahi duzu? Bizkaiko minbiziaren aurkako elkartean aukera ugari dituzu boluntariotza egiteko. Informa zaitez 900 100 036 telefonoan edo kontraelkancer.es webgunean. Abona zaitez bosen denboraldi berrira, elkarrizketak. Aukeratu gure 5 abonu moten artean eta gozatu maite duzun musikaz preziorik onenean. Bilbao Orkestra Sinfonikoa, zure orkestra gara.
ikusten da. Hau ez zegoen gaur egin beharrekoen zerrendan. Aukeratu banu xuria izango zen ezaldie. Etorri nirekin ezaite xoratuen emaitia. Ta burua dago iluna baina ondo ikusten da. Hau bai zegoen gaur egin nahi genuenaren zerrendan. Ta hemen goaz, ta hemen gurekin eutsi gaituen lurre. Ta ohartu gara hau zela zain geunden bizitzaren gailurra. Zederra den bizirik egotea eta ederragoa. Da zurekin egiten badut nire bidea. Zaldiak ditugula jakinez, saldu genizun potxok hauri. Nun zinen zu orduan, ni limoiak zikutzen. Nun zinen zu orduan, ni lepoari eusten. Nun zinen zu orduan, itzuli gure loa, saldu genizun. Carrero erditik kentzeak askartu zuela trantsiziorako bidea, zalantzarik gabe. Frankori eman zitzaion puntila. PZ-koak gure kontra sartu ziren. Zean kartzelan, egia esan da. Eta ziakoak izango zirela, eta ez bazien, ziakoan esku izan ginela. Erbesteko Jaurlaritzako lehendakaria Jesus Mari Leizaola garai horretan, urrengo egunean, atentatuaren urrengo egunean bota zuelako Euskaldunak ez dire izan, zen eta izango baziren, ni Euskaldun lehendakaria naizenez jakingo nuen eta ez dakit tutik ez. Carrero Blanco pasatzen zegonean, ni dano boligrafoa genuen aboan. Tous les commandos, ils savaient des stylos pour le bruit. Onda espansiba engatikan. Batzutan esaten dute horrek transizioa baldintzatu zuela, oberako, baina bai, agian oberako izan ziteken, baina momentuan behintzat erregimen frankistak gogortu zituen bere ekintza guztiak, 2 edo 3 urte oso gogorrak izan ziren. Gabeko 9 aldea etorri zen, eta, ustez gendun notizio bat, nire haitxein bilekun zen, sarkentu eta etorri zen haitxekin, eta haitxekin zaren mentzilion, modu hon bat, amai izateko 6.000 bertzi jogela, eta nire haitxekin izatzi jola, da modu hon bat, ama bat 6.000 bertzi jogela izateko. I ens van deixar entrar a la mare, madre e hijo, y lo que le da la madre, te van a matar. Y al chiqui, pero el pueblo, tienes todo el pueblo vasco, como si fueran tus hijos. Me voy a quedar sin hijos, no, que tienes todo el pueblo vasco. Amai izan zion behar, irabaziko zula semepila, hori hola izan zen, increíble, urte batzutan, zenbat jende etorri zen. Zergatik txiki, etorkin asko Euskal Herrira, langileak eta txiki langile izan zen, fabrika batean sartu zen, Extremaduratik zetorren, eta orduan nolabait eskarmentu emateko, ez? Apurtzen zuelako erregimenaren diskursoa, ez? Euskaldunak dira separatistak, xenofoboak, razistak, eta begira. Hemen dago gazte bat Extremaduratik etorri berria eta gainera etan sartu da. Il popolo unito vincerà in Spagna come ha vinto in Italia. Liberación, ave, España de Franco. Respecto a la sucesión a la jefatura del Estado, sobre la que tantas maliciosas especulaciones hicieron quienes dudaron de la continuidad de nuestro movimiento, todo ha quedado atado y bien atado. Juro lealtad al jefe del Estado
y fidelidad a los principios del movimiento nacional y demás leyes fundamentales del reino. El día antes de morir, yo me acuerdo que me cogió la mano, estaba en la cama y estaba yo al lado, sentado al lado, me cogió la mano y me dijo, Alteza, lo único que le pido es que mantenga la unidad de España. Haustura ala erreforma. Belaunaldi baten autua ulertzeko podcasta. Asteazkenetan gaueko 9:00 Naiz Irratian, eta nahieran irratia.naiz.eusen eta podcast plataformetan. Informazioaren aria. Bi minutu goizeko 9:20 gutxi izan daitezen, heldu zaigu analisi mailaren tenorea eta goiz honetan gurekin daude. Laura Mintegi idazle eta EHUko irakasle eta Ane Urkiri Naiz.euseko zuzendaria. Egunon? Kaixo, egunon. Bai, egunon. Zer moduz? Ondo, kantzatuta, nekatuta, ikasturteako horrazi da, Bai, hasiera indartxoa izan dugu. Laura, zure kasuan, nora da ikasturte hasiera? Ondo, nazke jatzen, beti indartxu bai, ondo. Hori, eta hain indartxu egote horren adibidez dakit edo izango ote den zure eleberri berria. Akabo izena du, gaur 7:00 Bilboko Bira Kulturgunean aurkeztuko duzula ikusi dugu, bikote baten nondik norakoak eta baratxuri zopa baten bidezko hilketa. Zer nabarmenduko zenuke argitaratutako lanari buruz? Bueno, lehenik eta ben izan behar dut, justo dei bate jaso dudala gaur goizean eta ez dakit gaur egingo dugun, gaur bertan, baina beranduago, edo atzeratu beharko da. Orduan, une honetan, hain zuzen ere, konfirmatzeko daukat gaur izango den ala ez, eta esandako orduan. Eta gero nobelari buruz ere esan, bueno, nobelari zailo gustatzen hitz egitea jatzeko, badenean, bakarrik esan, dema bat izan dela, hasieratik mundu guztiak daki zenolako gertaera lazgarria egondan, eta nik uste dut jakin mina mantentzeko edo jakin mina areagotzeko teknika lortu dudala eta esan didatenagatik jenteak irakurri nahi du irakin arte. Alde batetik zergatik gertatu den hori eta bestalde batetik hori gertatuta gero, zer jatzoko den edo zer nolako ondorioak izango ditu. Hori. Irakurriko dugu eta izango du tartea galdera zehatzagoak ere egiteko, baina goiz honetan guztiz bestelako kontu batzuekin hasi berra dugu gure analisi maila izan ere intersindikalak grebarako deia egin du biharko Baionan eta Ipar Euskal Herrian ere, LAB sindikatuaren sustengorekin. CFDT, CST, FEO, UNSA, FDSU eta Solidar sindikatuek egin dute biharko greba eta mobilizaziorako deia 10:30 Baionan Santa Ursula plaza melduko dira suprefeturaino heltzeko. Intersindikalak mobilizazio masiboa izatea espero du Estatu frantsesaren aurrekontua itxaropenean justizia sozialean eta justizia fiskalean oinarritu da dein lortzeko. Ipar Euskal Herriko LAB sindikatuak greba deialdi hau babestu du, esan dugun moduan, eta besteak beste justizia sozialaren alde mobilizatzeko deia gauzatu du ere. Gehiago jakiteko gurekin da Argitxu Dufo LAB sindikatuko kidea, egunon? Egunon zuei. Itzen genuen aurrekoan egoera deigarria bizi duela Estatu frantsesak eta propioki ere askotan guk sindikatuetara elkarrizketa eske jotzen dugunean lan gatazka propioak, ala lan baldintza orokorrei buruz hitz egiteko izaten da, baina oraingoan ere bada aldarria askoz orokorragoa ere badela justizia sozialaren aldeko deia egin duzue. Bai, eta gehituko nuke mezu honi ere justizia fiskala. Ustez, nozio hori biziki garrantzitsua da. Egan duzun bezala orokorra da hori jaitea, baina hala ere lelo edo aldarrikapen hori deklinatzen da, ezta, eta aldarrikapen zehatzak ditugu honen atzean eta nola gauzatzen den ondotik.
argiki erraiten dugu, hor oso urgentea dela lantxarien eta pentsioen emendaketa noski, eta baita ere segitzen dugu erraiten, erretiro adina 60 urtean izan behar dela, eta kondutan hartu behar dela estudioen urteak adibidez. Eta baita ere, eta nola ez, zerbitzu publikoak indartzea, zerbitzu gisa, eta bermatuz langile publikoen lan baldintza ona eta haien indize pundoa desizotzea, ezta? Beraz, lelo oroko honen atzean aldarrikapen zehatzak ditugu noski. Hor, zehazki, estatu frantsesak bizi duen krisi honek aipatu duzu, elementu ezberdinak, baina propioki lehen pertsonan langile bati nola eragiten dio? Hori benetan egunerokotasunean ikusten dugu. Hasiz beraz gaiak biderkatzen aldira, baina bi bakarrik aipatuko ditut gau. Adibidez erretretaren inguruan. Eta hori bizitzen dugu egunerokotasunean, sindikatuan, langileak etortzen direna gure egoitzetara. Erretreta adina ari da pusatzen, geroz eta gehiago, lan baldintzak ere okertzen dira, eta beraz, hor lan osasunean ere kriston arazoa pausatzen du, ezta? Eta lotzen dut hori langabeziaren asegurantzaren azken erreformarekin ere bai. Geroz eta gehiago lan egin behar dugu, astean zehar, geroz eta lan gehiago egin behar dugu bizian ere bai, eta horrek kondenatzen gaitu, ez, azken finean, edo lanean hiltzea, edo lanean oso gaizki pasatzea, eta gainera ez doa lantxari minimo on batekin duinki bizitzeko. Arazoa oso oroko jada, zergaitik hori, zeren emaiten den erdigunean ez da gure biziak, ez da langileen biziak, baizik eta kapitala, eta hori benetan errotik aldatu behar da, gure lehentasunak behiz markatzeko direnak gure biziak, ez da? Horre, estatu frantsesaren bueltan nabarmendu da zer nolako zorra dagoen, eta horren ostean heldu dira murrizketa aldarrikapen guzti horiek. Ez dakit, zer egin behar da arazoa konpontzeko, badago errezetaren bat? Bai, bada errezetaren bat noski, eta egia da, erraiten delaik krisi bat dagoela, nire ustez, krisi batek 30 urtez irauten duelaik ez da krisi bat. Sistema bat da, ez da? Beraz, errandudan bezala, sistema aldatu behar da. Azpimarratzeko, hala ere, austeritate aurrekondu bat aurkeztua izan da udan, eta anfet, bai, egia da lehen ministroa aldatu dela, hala ere, segipen batean dago lehen ministro hori, ez da? Macronen urbiletako bat, eta ez du markatu oraindik austura bat bai juren gobernamenduarekin edo austeritate aurrekonduarekin. Errezeta zein da, ikusten da Macronekin, Macronekin, kriston opari fiskalak eginak izan direla patronalari, eta hori gure bizkar gainean, ez da? Ikusi behar da ere azken 7 urte hauetan ultra aberatsek haien aberastasuna biderkatu dituztela. Edo doblatu, edo ino gehiago. Bitartean, gu langileen lantxariak ez dira doblatu, ez da, ez dira biderkatu, ikusten diren emendaketak ez dira ez da inflazioaren araberakoak. Beraz, errezeta da, ondasunak banatzea, justuki banatzea, zeren erraitea ekonomiak egin behar direla dirurik ez dagoelako, ez da egia, hori gezur bat da, dirua bada, baina badoa soilik patronala handien sakeletan. Beraz, diru hori, zein da errezeta, diru hori main gainean ezartzea behiz, denan artean banatzeko, denok duinki bizitzeko, eta horrek eskatzen du sistemaz aldatzea. Baita ere, lehen ministroak dagoeneko iragarri duena da, bertan bera utziko duela, bairuk iragarritako bi festagunen ezabatzea, edota lehen ministro hoien abantaiak, nolako neurriak iruditu zaizkizu hauek? Olako, nire ustez dira, bakizu, publizitate efektu batzu. Ez dut minimizatzen eta noski ezetz bi besta egunak ez ebastea, zeren hori egitea langilei ebastea da, benetan. Ez da orako lege tiki bat edo, da guri ebastea hori eta gero gu ondotik urririk lan egitea
eta beraz gure lantsariak apaltzea berriz, beraz ez da detaile bat. Baina, guk pentsatzen dugu hori hasieratik badakigu nola pasatzen den negoziaketa bat, hasieratik bazuten hori opzio bat bezala, eta giroak tentsionatzen bazen, kenduko zuten gauza bat erreski. Hori gertatzen ari da, ez da behitxarra, ez da hori ejan behar, baina hala ere, orokorrean ez da aurrekondu onargarri bat guretzat, ejan dudan bezala, gure bizi baldintzak okertuko direlako, eta ikusten dugu benetazko segipen bat, bai juren gobernamenduarekin. Guk eskatzen duguna ere, adibidez, eta hori ez dute inoiz aipatzen, da Zugman zerga adibidez, ultraberatzen zergak olako gauzak adibidez ikusten da ez dute main gainean jartzen, ez dutelako gai hori edo meloi hori edekin nahi. Eta ez dakit, halako iragarpenekin espero duzu, apaldu daitezkela orain artean aurreikusi diren protestak, ala haserrea orokorragoa da? Haserrea orokorragoa da, egia da, piztu dela pixkat berriz aurrekonduen aurkezpenean, baina haserri hori bazen, eta nola ez, nire ustez erraiten algenuke ala ere, frantzes estatua orokorrean eta bere instituzioetan eta ikusten den bezala krisi batean dagoela, ez da, krisi demokratiko bat eta krisi instituzional bat, ez da, eta gehitu behar da honi giro sozial bat edo egoera sozial bat, obeki jana, nun dagoen prekaritate handi bat, eta baita ere pobrezia. Ustez, pobrezia hitza erabiltzea oso garrantzitsua baita, ala delako. Azpimarratu behar da ere, frantzese estatua dela munduko 7 edo 8 herri aberatsena, eta momentuan, bada, pobrezitasa animalekoa. Eta beraz, horrek haserre bat eta nola sortzen du gizartean, eta gainera, ez da antzi behar ere ez, azken erreformaren borroka. Izan da mobilizazio kristona oso masiboa, ez da inoiz ikusi hain masiboa, eta ez dute ezer mugitu. Beraz hor, jendea zertan da, erraiten, begira, mobilizatzen garelaik masiboki karriketan ez gira entzunak, eta horretarako ere, kontestu hortan sortu da blokontu mugimendu hori, janez, borroka molde ere, berriz asmatzekoak dira, indarmetaketak ere berriz asmatzekoak dira, eta ustez hortik ere heldu da mugimendu hori, eta mobilizatzeko behar hori, eta manera berri hori ere bai. Justu iraganden hasteko Baionako blokeo egunean herritar bati, isuna ere ezarri diote, 1.500 eurokoa, zer dakizu honi buruz? Bai, eta noski gure sustengu osoa jerazten jogu lagun honi, ustez eta uste dut januela egunean bertan, baina ikusten da argiki estatuaren jarrera, eta beraz estatuarena eta bere polizia, estatuaren polizia baita, eta nola giroa tentsionatzen den, eta zenolako errepresioa ere gauzatu den, eta hor ikusten den ere mugimendu sozialean. Beraz, salatzen dugu lagun honen isuna, eta bere atxiloketa ere bai, eta egun hortan egon diren atxiloketa guziak ere bai, eta hori ikusiko ondoko egunetan, zeren ez da bakarra, batzu ere pastu beharko dira epailearen aintzinean, eta baituzten neurri batzu departamentutik ez dira ateratzen al, eta manifestaldietan ez dute gehiago parte hartzen al ondoko hilabeteetan. Eta hori ustez ere, aipatzen genuen krisi demokratikoa, nire ustez hortan sartzen da ere, eta oso grabea da, oso lagia. Baita ere, blokatzegunaren bestelako ondoriotako bat ere izan da, domina jaso duela emakume baten atzetik, Aturri ibaira jaurti zen polizia jenteak, nola ez esango dugu emakumeak ere uretara salto egin zuela, poliziak aurretiaz bidalit botatako gas horiengatikan. Ez dakit, domina jasoaren sare sozialetan ere irakurri genuen, erreskate handia baino gertatu zen ere izan zela,
bi pertsona hauek uretara jaurti ostean, suhiltzaileek jaso zituztela, uraren korronteak apur bat aurrera eraman ostean, ez dakit zalantzan dago poliziak jasotako domina hau? Egan, ez dut pertsona honen izenean hitz egin nahi, baina entzun dut bere testigua irratian, eta hala ere oso adierazgarria da, eta oso lagia iduritzen zait, olako momentu batean, olako tensio momentu batean, pentsatzea edo aukera gisa ikustea bere burua botatzea uran, eta konsideratzea olako landieran garera, ezta? Eta hori oso lagia da. Ene ustez ere egun honen giroari buruz hainitz ejan nahi du horrek, eta hor ere gure sustengoa adierazi nahi dugu militante honi. Egun hortan polizia bereziki toki hortan edo eguneko momentu hortan oso bortitza izan da, eta hori ere ene ustez salatu behar da ere prentsarekin, guk nola ikusi dugun egun hortan prentsarekin polizia nola zediakera izan duen, argiki ikusi dugu kazetari bat pusatu dutela, nahitara, tensio momentu batean ere ez, eta oso kolektiboki adi egon behar gira ere olako jajeretaz, eta elkar zaindu behar dugu. Jakin nahi dugu ere, pixkat ere greba honek eta gatazka honek zer nolako ikuspuntua duen Euskal Herritik, goan dugulako greba jardunaldia intersindikal frantsesak deitzen duela, labek ere sustengoa eskaintzen diola. Euskal Herriak edo Euskal Herriari dagokionez zer nolako berezitasuna nabarmendu daiteke? Bai, egia da, hor, ari garela, mugimendu hori estatu mailakoa da, zerretik ziren estatu mailako aurrekonduei erantzuten dute parte bat ez, baina egan dugu, asko zaratago joiten zela. Baina, ipar Euskal Herritik, ala ere bada ustez alternatiba hemendik eraikitzeko, justuki Pariseri ere frente zuzen bat idekitzeko, eta erraiteko, errandutez, krisi demokratikoa, instituzionala, eta gure ustez, gure tresna propioak eraiki behar ditugu, demokrazia ere handitzeko, eta gure ustez, demokrazia bertatik eraikitzen da. Horretarako ere, Ipar Euskal Herriak izan behar dituen tresnak, guk sindikatu gisa noski soziala arloan zentratzen gira, eta pentsatzen dugu negoziazio kolektiborako mai propioak eraiki behar ditugula Ipar Euskal Herri mailan, ez usteko bazterera Pariseko erabaki antzionalak ez da, eta hortan ere segitzen dugu borrokatzen, gure tresnak eraikitzeko bertatik, eta egiazko alternatiba bak sortzeko Pariseri begira. Aipatu duzu intersindikala frantsesa, biharko manifestaldiaren zat, baina urrengo greba egun bat Euskal Herritik eraiki dugu, eraikitzen ari gira, eta hor adibidez gu parte hartzen dugu hortan, LAB, CGT, FSU eta Solider, eta beraz grebara deitzen dugu urriaren 9 bereziki sektore batean, krisian dagoen sektore bat, medikuntza soziala eta funtzio publikoa. Eta hor ere, ez indar harreman interesgarri bat iduritzen zaigu Ipar Euskal Herrian eraikitako greba egun bat. Xetasun guzti horiekin galditzen gara, argitzu du, LAB sindikatuko kidea, mila esker, goizonetan gurekin egotegatik. Mila esker zuei. Partekatuko dugu aipagai hau gure analisi mailan ere, eta abia puntutik hasita, atentzio deitu digun elementua ere bada, sindikatuek aldarrikatu dutela justizia soziala jokoan ere badela, argitzu du fok ere nabarmendu digu, demokraziak propioki ere krisia baduela, adibidetzat hartuta, iraganden pasatako mobilizazioetan parte hartu zuten pertsone hoiei debekatu egin dietelako manifestazioetan parte hartzea. Zentzu honetan, kontzeptu honetaz zer esango zenukene? Nik uste argitxuk oso ondo azaldu duela, uste estatu frantsesa beak esan duan bezala krisi instituzional baten dagoela, eta
Eta dena dator, bai, hartutako erabakiek eta horiek langileengan zer erabaki daken, baina baitxa ere iazko hauteskundeetan, hauteskundeetako emaitzei ateak itxi eta Macronek bere lehen ministroa bere nahieran ipini nahi izate hori eta argitxuk esan doana, ez? Orain Lekornuk esatia azkenian ez doala kenduko bi jaiegun horrek nik uste dut dena estrategia politiko baten barnean dauala eta horrek are gehiago haserretzen du gizartea eta uste dut hemen benetan bai blokeuan ikusi zana eta ez dakit bihar, baina batez ere blokeua abiatu zen gizartean zaurgarri diren sektoreetatik, hasieran inkluso sektore horiek bada ere bai beste paradigma bat sektore horietan ere ultraeskuina indarra hartzen duela, orduan gauza asko nahaztu zian frustrazio batetik abiatzen dalako eta frustrazio horretan ultraeskuina ere badabielako sartu nahian eta hor hasiera baten, nahazketa hon zan, irailaren 10ko blokeo bak zeitxure eukiko zoan, hasieran sindikatuak ezielako batu eta esan dugu azkenian mobilizatzeko molde berriak dozela sortzen, azten dalako gobernutik egindako murrizketekin edo erretretekin aspaldiko aldarri horiek ez dialako entzuten, baina baita ere ikusten duelako Macronek herriari ez diola kasurik egiten eta hortik abiatzen da asarria eta esan doan bezala argitxuk krisi demokratiko ez dake, baina krisi instituzional handi baten murgilduta da eta horrek noski eragina dake ekonomikoki gizartearen alor edo sektore zaurgarrietan. Laura? Bai, hanek esan dako bidetik jarraituko dute, hau da, gizarte zibilaren indarra. Ni beti harritu nau, Estatu Frantsesean zer nolako indarra dokan gizarte zibilek, ez? Eta nola ez dagoen askotan Estatu Espainiaren ikusten den etzipen hori, edo determinismo hori, handikien eta nagusien aurrean ez dago zer eginik, eta amore eman, ez? Eta, claro, ikusten badugu Frantziako historia, eta Estatu Espainiarrarena zerikusirik ez. Datu nabarmenena, ez? Frantzian daudeia 5. Republikan. 5. Republikan, eta azkenengo 5. honek, irauten du 67 urte. Hau da, monarkia 18. mendean eraman zuten kadalzora, plaza publikoan ipini zuten gillotina, eta erabaki zuten pertsona bat, boto bat. Nik imaginatzen dut, Luis XIV ez zuela berez, de motu propio esango. Goiz batean esnatuko naiz, eta erabakiko dut pertsona bat, boto bat, ez? Erabakia hartu behar izan zuten. Espainian egon ziren 2 errepublika. Lehenengoak urte bete iraun zuen, eta bigarrenak 5 urte, eta badakigu nola amaitu zen. Golpe militar batean. Espainiako historian ikusten badugu, alako datu historikoak, baina ezken nire laguntzen didate ulertzeko gero langileen mugimenduaren espektatiba, ez? Nolako espektatiba daukate langileek borroka bat aurrera eramaten dutenean. 19. mendean Estatu Espainiarrean egon ziren 40 estatu kolpe militar. Horrek esan nahi du, 40 gora. Batzuk arrakastatuak izan ziren, beste batzuk ez. Horrek esan nahi du, erregimen politikoa egiten zela ez modu demokratiko batean, ez hauteskunden bidez, baizik eta kolpe militarren bidez. Hori 19. mendean. 20. mendean izan ziren 5 nagusi, ez? Orduan, horre guztiak markatu egiten du gizarte baten jokabidea. Hau da, pentsatzea, mobilizatu ezkero gauzak aldatu alditugu, edo mobilizatuta ere, ez dago zer eginik, hemen etorriko dira berriro sableak, armak eta militarrak, eta lorpen sozial hauek ez dira lortuko, edo nagusiak agintzen du. Eta, nik uste dut, herri baten eta bestearen historia ikusteak asko argitzen digula langile mugimenduaren jokabideak eta espektatibak.
Goizeko 9:00 heldu gara azken orduko batzuen berri ere jaso beharra dugu, izan ere bero boladak espero dira ondorengo egunetarako Euskal Herrian, larun batera bitarte, temperatura 35 gradutik gora igoko dira hainbat txokotan, baina igandean udazken giro izango dugu, temperaturak nabarmen jaitsiko direlarik eta euriare espero da. Iraia Kamra, egunon. Egunon Pegi eta egunon entzuleak, hori da Euskalmeten arabera gaur egun eguzkitsu eta beroa espero da, goizeko lehen orduetan hodei txiki batzuk agerra daitezke, baina eguzkia nagusituko da. Hegoaldeko haizea izango dugu eguerdian eta arratsaldean ipar-ekialdeko haizea indartuko da batez ere Araban. Temperaturak lurraldearen arabera 30 gradutik gora igo daitezke. Ostegunean beroak jarraituko du eta zenbait lekutan 35 gradutik gora ere neurtu ahal izango dira. Ostiralean temperaturak pixkanaka jaisten hasiko dira, baina oraindik 30 graduko maksimoak izango ditugu. Larunbatean aldaketa handia izango da, eguerdiko lehen orduak temperatura altuak izango ditu, baina arratsaldean bero hodeiak sortuko dira eta eguna amaiterako ekaitza iritsiko da. Igandean berriz temperaturak nabarmen jaitsiko dira eta 22 graduko maksimoak izango ditugu. Gainera euria ekarriko du udazken giroak. Eta baita ere egunaren nondik norakoak ezagutzeko, gurekin da Aritz Santamaria, egunon. Egunon Pegi eta egunon entzuleok, goiz honetan Jose Ramon Bengoetxeak EHUko errektoreak unibertsitateak Israelekin dituen harremanen inguruan neurriak iragarriko ditu. Donostiako udaleko langileen batzordeko ELA, LAB eta ESAN sindikatuek Euskalgintzaren kontseiloarekin batera elkarretaratzea egingo dute euskararen aurkako azken epaia salatzeko 12:30 udaletxe aurrean. Ibaitik itsasora martxak 7. eguna du Donestebe eta Lizondo lotuko dituen ibilaldia egingo dutelarik. Arratsaldeko 6 memoria izbide frankismo garaian Araban errepresaliatuak izan zirenak omenduko dituzte. Kulturari dagokionean Artium Dokumentazio Zentroren lanaren aurkezpena eginen dute 10:30 Artiumen bertan. Eta bestalde aipatuko dugu Simonides eta Javier Etxagibilen No es mi trabajo komikiaren eta erakusketaren aurkezpena 12:00 egingo dela Gasteizen. Loraldia Plaza ekimenaren logarren edizioaren aurkezpena 11:00 Arrigorriagako udaletxean, izan ere Zaratamo eta Arrigorriaga euskal kulturaren bihotz bilakatuko dira urriaren 17tik 26ra Loraldia Plaza laugarren edizioa. Urt zuzenean omenaldi kontzertuaren aurkezpena 12:00 San Pedroko Lonjako eraikinean. Kiroletan aipatuko dugu Janire González Etxabarri munduko surf txapeldunak prentsaurreko eskainiko duela Donostiako akuriumean goizeko 12:30 eta bukatu horretik Pegi nazioartean Europar Batasunak onartuko du Israelekin duen merkataritza akordioa partzialki etetea. Kajakaia Erkidegoko diplomaziaren arduradunak eta Marko Sefcovic Europako Merkataritza Komisarioak agerraldia egingo dute kazetaren aurrean hartutako erabakien berri emateko asmoz. Ba, guzti horiekin aditzen gara, eskerrik asko Aritz. Gero arte. Eguraldia eta trafikoa naiz irratian. Errepidetan bada nabarmentzeko jazuerarik? Ohiko autopilaketak Bilbo Arakaldo Leioa eta Galdakaon eta honez gain ibilgailu matxuratua dela eta B6 bat errepidean Derion Bermeoko norantzan errei bat itxi dute, hala ere ibilgailua errepidetik kendu dute eta autopilaketa gutxitzen duaz. Seguraldiaren nondik norako guztiak, Ikerri Barluzeak. Udua sasoiko eguraldia nagusituko zaigu asteazken honetan. Goizean behelainoa agertuko da Nafarroa hegoaldean eta goi-hodei batzuk ere ikusiko ditugu lurraldearen ekialdean. Hala ere eguzkiak azkar xamar xurgatuko ditu eta eguerdialderako zerua lurralde osoan ia erabat urdin geratuko da. Eta arratsalde partean hodei solteren bat salbu eguraldi eguzkitsu eta ederraz gozatu ahalko da lurralde osoan. Haizeak goizean ego ukitua izango du, baina nahiko ahul ibiliko da. Arratsaldean iparraldetik finkatuko da eta orduan bolada bizixeago batzuk utziko ditu. Temperatura minimoak eta maksimoak gora egingo dute, bereziki maksimoak. Minimoak 12 eta 18 gradu bitartean errendituko dira. Maksimoak Kantauriar isurialdean 27 eta 32 gradu bitartean errendituko dira. Eta ego isurian 30 eta 33 gradu bitartean, temperatura freskoenak kostaldean, baina bereziki Bizkaian neurtuko dira. Altuenak aldiz, Erriberan. Informazioaren aria. Burdintegi honek aukera profesionalik handiena dauka. Instalaziorik handienak eta erosoenak eta aholkularitzarik onena tresnei eta makinei dagokienez. Alkain Hondarribia eta Alkain Astigarraga. Erantzunik profesionalena hauetan ere bai. Iturdindegia, laneko arropa, eraikuntza materialak, pintura. Bai, Alkainen! Euskotrenek jakinarazten du.
Gu ere txuri urdin gara, eta realearenan reala animatu dezazun, partiduaren egunetan zerbitzu bereziak eskaintzen dizkizugu. Ordutegi guztiak webgunean eta aplikazioan. Egin bat mugikortasun jasangarriarekin. Euskotren, Eusko Jaurlaritza. Kultura eta hizkuntza politika sailak, hizkuntza politikarako sailburu ordetzak diruz lagundua. Informazioaren aria, naiz irratia. Goizeko 9:06, hemen jarraitzen dugu informazioaren ariko analisi mailan, gaurko honetan, Laura Mintegi eta Neurkirirekin. Laura, hitz egiten ari zinen eta errepaso ederra ari zinen egiten estatu frantsesaren joera politiko eta joera historikoaz, ikusteko nola heltzen diren ere, gaur egungo protestetarako motivazio horiek, baina ez dakit, garapen horretan ere sargenezake garai batean zen baldan egiten zen, nola joan den eraldatzen hori, ze argitxu dufok, aipatu digun elementuetako bat ere izan da, geroz eta gehiago lan egin behar dela, eta gogora etorri zaitune horretan, denboraldi honetan izan genuen lehenbiziko elkarrizketa, psikologo bat elkarrizketatu genuen, eta kaso berak azaldu zigun, ere, pixkat bizitzan sentitzen ditugun frustrazio hoietan ere, badagoela pertsonak bere denbora librearekiko duen kontrola, zenbat denbora eskaini berdion lanari, zenbat denbora libre dakan, ez dakit, aldarrikapen hori ere, batzuetan, geroz eta gehiago edo geroz eta gutxiago lan egin behar hori ere, batzuetan antzi egiten zaigu? Bai, guztiz adoz, lanaren kontzeptua aldatu joan dela, ez? Hau da, lan egiteko bizi, ala bizitzeko lan egin kontzeptu diferenteak dira. Eta bai, aldatu joan da, baina argi dagoena da, eta hori langile mugimenduak ondo daki, patronalak edo jabeak edo produzio baliabideen ugazabak, termino marxistatan, horrela formatu ginen belaunaldian, horiek ez dute zer ematen musutruk eta ez badute ikusten probetxurako zerbait, ez? Hau da, azkenian amore ematen baldin badute izaten da, edo presioa itzelezko handiegia izan dela, eta orduan ja galera ekonomikoa eragiten du, eta orduan momentu batean errentableagoa da langileen eskaerei amen egitea eta onartzea kontra joatea baino, hau da, dana kontzeptu ekonomizistetan eta ekonomikoetan neurtzen da, edo bestela, ez da zer lortzen, ez? Hau da, egon diren lorpen guztiak, berdin da, lehenago 12 orduko ordutegiak, gero 10 ordukoak, gero 8koak, gero porra ordainduak, gero amatasunerako lizentziak eta hori guztia borrokaren bidez lortu da, hori hala da. Eta berez ez da emango de motu propio edo voluntarioki. Orduan, lehen esaten nuena zen Frantzian kultura hori dagoela, orokorrean, eta ikusi egiten da, beraien instituzio politikoetan, hau da, demokrazia ADN-en daukate txertatuta, eta aldiz Estatu Espainiarrean txertatuta dagoena da indarkeria, kolpe militarra eta nagusiak txikia menperatzen du. Eta hori ikusi egiten da, gaur egunien ere gure borrokak montatzeko orduan. Hau da, konfiantzaz eta determinismoaz atera grebara, edo etxituta eta konfiantzari gabe joatea borroka laboral batera. Esan doan bidetik, ez, gero askotan entzutzen dira borrokak izetarako ez doala balio, baina Laurak egin dugu errepaso historikoa eta bain ere arestian ere aipatu dugu, ez, lan jardunan edo ordutegiak edo langilek lortutako eskubide guztiak borrokaren bitartez lortu dira, eta bide beretik baita ere, estatu frantsesian nabarmentzekoa da, lehen aipatu duten gizartearen sektore zaurgarrienek nola egiten duten bat, bereien eskubideekiko, ez?
bai txaleko horien mugimenduan ere hasiera baten sindikatu ez aparte sortu zen, horre ere, gehien jasarpen gehien jasotzen zeuen sektoretatik abiatu zen. Azken hauek ere abiatu dira herritar soien gandik eta gero iritsi da, sindikatuen babesa da sindikatuak ere horretara babestia, baina men gizartia doa eta zerre hori estatu frantsesean badakie islatzen. Nik uste, ez da modu eraginkorrian edo bai behintzat gure ikuspegitxik edo kanpotik, beraiek galdetu beharko zako, aipatu argitzuk ere erretreten aldarri horiek oraindik ere ez diala entzun edo atzera bota naiz eta sekulako manifestazioak egin, baina bai da nabarmentzekoa determinazio hori dakena eta mobilizatzia ideologia ezberdinekin puntu komun batera. Hala ere, hemen ere nabarmendu bihar, eta uste dut estatu frantsesean oso kezkatuta dozela ultraeskuinaren indarrarekin, lortzen doalako, agian esparru batzuetan sartzia langile horien frustrazioek aprobetxatuta, ez? Eta horregon leike kezkatzeko arrazoi bat, baina egia da, langileen eskubideen aldeko mobilizazio horietan nolabait bat egiten duela helburu batzuk eta determinazio hortik abiatzen dela. Babitzeko 9 eta 12 direla, gutxinaka aurrera egin beharra dugu, izan ere datu esanguratsu bat aipatuko dugu. Hego Euskal Herrian 204 pertsona hil dira zuten ondorioz 21. mendean, horixe bera berretsi du Opra Behatokiak argitaratu duen txosten batek. Bereziki, nabarmendu dute, baitare, zute hoiek piztu egiten direla, berotzeko erabili daitezken aparailu elektrikoetan, eta hain zuzen, nabarmendu genezake baitare, naiz eta datua aski esanguratsua izan, azken 25 urteetan 204 pertsonek bizia galdu dutela hor elektrizitatearen ondorioz, eta zuten ondorioz barkatu, eta hau esan dutenez, 3,4 heriotza dira, milioi biztanleko Euskal Herrian mende honetan. Zehazki, txostena Bilbon aurkeztu dute, Laboral Kutxaren egoitzan, bertan izan dira, azterlanaren biegilea, Javier Larrea eta Naiara Larrea, Opra Behatokiko presidente eta zuzendaria, lortu dituzten emaitzak azaltzen. Seguros Lagunaro zuzendari nagusi Pablo Moneglosekin batera errepasatu dituzte datuak, elementu esanguratsuen inguruan jardunez, eta datuek erakutsi dute, basute larrienak, Bizkaian eta Nafarroan izan direla. Txosten honi buruz gehiago jakinteko asmoarekin, gurekin da Naiara Larrea, Oprako zuzendaria, egunon? Egunon. Zute mortalen jatorria zein izaten da nagusiki? Jatorria zer esan nahi duzu? Non edo nola sortzen diren? Bai, hori da. Zeintzu dira sortzeko zutea izateko arrazoi nagusiak? Gu egin dugun azterketaren ondorioz ikusi duguna, izan da, barkatu, Lasai. Hauek ez dira bakarrik, ez dira zute guztiak, bakarrik hildakoak sortzen dituzten zuteak, bale? Eta guk ikusi duguna, kausarik nabarmenenak izan direla, erretzeko ohitura, instalazio elektrikoak, eta beroa sortzen dituzten gailuak, bale? Horiek izan dire, biktima gehien sortu dituztenak. Horre propioki ere, atentzio deitzen du, horre gailu elektriko horiek ere izan daitezkela akaso arriskutsuenak? Bai, ikerketaren hauen ondorioz, hori da, hirugarren arrazoia, bale? Osea, guk ikusi dugu baita ere, non sortzen diren zute hauek, eta leku nagusienak
izan dira logelan, egongelan eta sukaldeak, bale? Hauek izan dira, eta orduan, ez dira beste zuteak sortzen diren toki berdina, baizik eta biktimak edo hildakoak sortzen dituztenak, bale? Osea, hauek dira toki hauek. Eta sutetarako prest daude gure etxeak edo gu geuk badaukagu behar besteko ezagutzarik halako egoera batean zer egin? Guk ikusi duguna azterketa honekin izan da, hildako gehienak etxe bizitzetan sortzen direla, bale? Eta etxe bizitzak ez daude oso ondo erregulatutak, bale? Osea, agian dago lege asko beste mota bateko eraikuntzenetako, bale? Baina ez etxe bizitzetarako. Orduan, uste dut ez daudela ondo prestatutak, ez? Eta horretan pentsatu beharko genukela, ez? Nola babestu etxe bizitzak, osea, zenbaki hauek aldatzeko, bai. Hori da. Eta ez dakit terminoa egokia izango den edo, baina gaur egun badaude ere, sute moderno batzuk, baterien ondorioz datozenak, badago arretala kezkarik halako egoeretarako egun? Gu ez dugu azterketa honetan, guk aztertu duguna izan dira 2000 urtetik 2024 urte arte egon diren hilketak, eta lehen urteetan agian ez zeuden hainbeste bateriak, ez? Eta gaur egun azken urteetako kasu batzuetan gu jakin dugu baterien ondorioz izan direla sute batzuk, baina ez daukago informazioa, osea, azterketa honen ondorioz ez dugu lortu hori buruz informazio gehiegi. Eta ezakite horre zuek prebentzio zerbitzuetan ibiltzen zaretela ere, gogoan dugu, kasu bat oso zehatza izan zena, oso deigarria, Zumarragan auto hibrido batek istripu baten ostean su hartu eta azkenean autoa urez betetako kontenedore batean sartzea besterik ez zuten izan. Baterien suteetarako prebentzioaz zer esango zenuke edo sute baten ostean egin barretakoaz zer esango zenuke, zer egin behar dugu? Oraindik uste dut ez dagoela benetan hori itzaltzen duen tresnarik, ez? Suetzaile zerbitzuak badaude probatzen era asko, adibidez zuk esan duzuna, uretan sartzea edo beste gauza egiten duten beste gauza bat da, manta oso handi batekin gauzak gainean jartzea, ez? Estaltzea, ez? Baina ere investigatzen ari dira. Oraindik ez daukate soluzioa. Orduan ezin dizut esan horri buruz. Adi izango gera, arlo honetan ere seguraski berritasunak ere etorriko direla. Naiara Larrea, Oprako zuzendaria, mila esker goizonetan gurekin egoteagatik. Zuei, mila esker. Hor. Eta aipatuko dugu, zehazki, atentzioa deitu digun elementu hori ere, 204 pertsona hil direla zuten ondorioz, 21. mendean, Hego Euskal Herrian, eta gainera horretan bereziki ere eragin propioa izan dutela, elektrizitatearen bitartez, beroa eragiteko makina edota aparailu horiek, Laura? Bai, badakigu askotan, eta hori esan egiten dugu prentsan eta kalean, sute badagoenean, etxeak egurrezkoak direlako izaten dela neurri batean, ez? Eta, hori hala da, eta batez ere herri txikietan, edo hori ikusi dugu kostaldeko herrietan, eta hori ez dago aldatzerik, eraikuntza dagoen bitartean eta berria egin arte.
baina nik bi gauza aipatu nahi nituzke. Alde batetik, eta gauzak ondo egiten direnean, hori ere aitortu behar da, ondo dago udaletxe gehienetan dagoen keiaren detektagailua, eta bueno, esperientzia propio ez dakit amaren etxean birritan funtzionatu behar izan du, ez? Eta etortzen dira udaletxetik, noiz edo behin, edo urtean behin, pila aldatzera, eta hor badago segimentu bat. Eta ondo dago ere, pertsona nagusiek daukaten betion, botoi gorri hori, larrialdi kasu batean, deitzeko oso ondo funtzionatzen duena. Agian ez du hain ondo funtzionatzen langileekiko daukaten tratua, baina sistemak ondo funtzionatzen du. Baina benetan arduratzen dagoena da, ez horren beste eraikuntza zaharrak, ze badakigu asko egurrezkoak direla, eta zutia dagoenean, hori da pospolu bat bezalakoa. Arduratzen dago eraikuntza berrietan, askotan erabiltzen den materiala inflamablea edo ipini daiteken fatxada ventilatu hori tximinia efektua egiten duena. Eta hori ikusi genuen Valentzian, igazko otsailean, 14 pisuko etxe bizitza bat egin zen ordu betean, goitik bera. Eta arrazoia, oraindik ez dakit ikasketa definitiboa atera denala ez, garetarik hitz egin zen momentuan, ia poliuretanoa zeukan, ia roka artilea zeukan, edo zer demontre zen, baina kontua da, eraikuntza berri batean, bizia galdu zutela hainbatek, eta etxe bizitza osoa ordu betean errezela. Orduan ere ustez hori ipini beharko genuke azpimarra, ez? Nola eta ze materialerekin eta ze sistemarekin egiten ari diren eraikuntza. Bai, hain zuzen begirada azkar batean ikusi dut hemen interneten, errua bintzat poliuretanoari bota omen ziotela Valentziako sute hori. Teknikariak esan zuen hori lehenengo irakurketa batean esan zuela oso arinki, eta gero uste zuela bazegoela lana de roka ditzen dena, ez? Oda roka artile hori, eta hori densuagoa da eta ez da hain erregatia. Bai, neuk ere, Laure hizketan zabala Valentziako irudi hori etorri zat, baina gero baitxe ere ni herri txiki bateko izan da, eta bizi osoan zentruan bizitza, eta Bermion ere pasatu zen, zuziri baten ondorioz, eta egia da, oain bertan Euskal Herriko alde zaharretan dauan arriskua, ez? Zute, etxeetan zute txiki batekin kale osua, edo, etxe bizitza asko eragitia horrek, ez beldurra, baina bai emateizula pixkat arreta zibiltze hori, eta askotan eukitzia baitxe ere, sindrome hori etxetik erten eta easua biztuta zerbait biztuta edo zerbait entxufatuta lagadezun. Eta nik uste, eta azken urte hauetan, egia da, agian ez tozela nahi beste datu, aztartzeko bezala, nahi era larreak esan doan bezala, baina bai gailu elektroniko edo bateria dun gailuekin eragindako edo ondorioz sortutako zuteak, izan hilgarriak edo ez, areagotzen ari direla, Mutrekon gertatu zen udan duela iaz, esango nahi, iaz edo duela 2 urte, jaietan gaina, patinete elektriko baten ondorioz, etxe bizitza osua zua hartu zuan, eta larriki zaurituek izan zian, ama eta semia, eta hor, azkenian eskerrak baita ere inguruko bizilagunei, azkenean beraien bizitza arriskatu zeuela, edo udaleko langilei, eta, badoz kezkatzen duen zute horiek, eta gero Laurak ere aipatu dugu, badozela prebentziorako sistema horiek, udalen bitartez kudeatzen dianak, eta batez ere bakarrik bizi diren adinekoentzat, nik uste baliagarriak, eta zuten kasuan hori, dala, esparru bat, hainbat gauzetan prebentzio uki behar dana, etxe bizitzen, etxe bizitzak nolakoak diren, bateriak, bakarri bizi den, menpekotasuna dakan zainketa behar doan, ordoz, hainbat osagai kontutan hartu behar denak, eta batez ere prebentzioa beharrezkoa dana. Ez dugu aipatu, baina seguru aski, 204
eriotz horietan edo aztertutako sute horietan ere zer esana edo izango zuten seguraski baso suteek bereziki arreta handiz ere jarraitu beharreko elementuak, iaz ere izan ziren Nafarroan baso suteak, eta horren ostera egontzen eztabaida izan zen horre zer nolako aukera izango zuten nekazal langilek lan egiteko, nun jarri behar den muga, hori ere balantza horretan sakontzea gustatuko litzaidake, eta injustu hori bera eztabaidatzea ere, bereziki ez dakite behar beste argiote dagon, zegero zalapartak etortzen dira. Ikuste da, hari mutur asko dakala, ipatu ezu nekazal sektoria, ipinizakon muga hori, ikusi izan nekazariei esakuela guztau, baina egia da txispa batekin, sekulako triskantza eragin aldala, baina horre ere betikua, ipintzezu muga bat, baina muga horri ez diozu ematen alternatibaik, eta azkenian kondenatzen dezu nekazari txikia agian ekoitzi doana galtzera, edo, porque lurrian egunero egin behar da lana, izan erabatekoa edo bestekoa. Orduan ikusten mugak ondo, baina muga horiei alternatiba ipini behar zakuela, eta uste hortik zatorrela beraien aldarrikapena ez soilik lana nahi deuen, eta berdin zaku txispa bat ezutia eragiten behu, baizik eta muga hori errespetatzeu, baina benetan lagundu nekazari txikia agian handiek ez dake horren beharrik, baina nik uste dut gehiago hortik zijoala. Laura, zuk zer diezu? Bai, oso gai sakona da, eta programa oso baterako gaia ematen du, ez? Ikusi behar da non izan diren zute handienak eta lazgarrienak, eta non izan diren txikiagoak eta kontrolatuak. Eta orduan aztertu, bataren eta bestearen artean dagoen ezberdintasuna, eta ikusiko dugu, batean nekazari txikiek daukatela beraien terrenoaren kontrola, hau da, publikoak dira askotan basoak, besteetan aldiz pribatuak dira eta despopulazio handia dago, hori guztia ipini behar da balantzean, eta patxadaz eta lasai aztertu, eta neurriak ipini horretik, ez? Ezin da improvisatu, sua piztuta dagoenean, orduan dagoen bakarra da alik eta beren amatau. Baina evitatu daiteke alde batetik egotea bera eta baldin badago kontrolagarriagoa izan daiteke segun nolako aurretiko baldintzak dauden. Orduan ikuste dut hori orain egiteko lana dela eta faktore asko dago, ez? Permitituko didazu nago esatea deia jaso dudala, eta Mikel Antzak esan dit baietz gaurko saioa programatuta bezala egingo dela, zetruiz batean egon gara atzeratzeko. Orduan, zazpiretan Bilboko Bira Kulturgunean. Hala da. Bikain. Jokatu, Lasai. Hasieran esan dudan eskolokan zegoela, bagazpadan, ondo doa. Bikain, pozten gara. Bai, zutetara bueltatuz, eta Laurak esan duana, ez dela, aztertu egin beharko zala non gertatu diren zuteak, eta non izan diren egoera larrienak horrere, badu beste faktore bat, herri txikienetan, justo alde zaharretara zuhiltzaiek edo, emergentziako larrialdietako zerbitzuek gerturatzeko daken zeltasunak, ez? Eta jakin badakitzu dala asko horrekin kezkatuta dozela, eta horrekin alternatibak eta bilatzen da bizela, baina bada beste faktore bat askotan eriotzak eragin dezakena, lehen esaten alde zaharrian doz etxe zaharrenak, bertan arrisku gehiago egon daitezke, eta gainera larrialdietako izan zuhiltzaile edo ambulantziak sartzeko zailtasuna doz, eta beraz, badoz ez, faktore batzuk aztertzeko, eta... Baina esate baterakoan, kasurretarako oso interesantia da, eta askotan ez dago, gure herri txikietan, eta egon barko luke, zuhiltzaileen kamioia ezin bada sartu, egongo balitz sare bat, ur azpitik, ur iturriekin, non momentu batean nahikoa dan eramatea mangera, entxufatzia bertan, eta egotea sare oso bat, herri osoa egotea azpitik ur tuberiez eta depositoz beteta, ez? Hori, nonbait ikusi dut nik, Italian uste dut, zenolako almazen handiak egoten diren, eta dana dago prez, edozein momentutan, inkluso auzo komunitateetan, egon daiteke mangera bat non entxufatu egiten den, eta taka,
zuzenean heldu dakiokeen larrialdi. Bai, nik uste funtsezkoa dela, zelen aipatu mutriko zute hori, eta azkenian kale garbitzaile mangerakin itzali zeuen hasieran, ze zauan oraindik, zuhiltzaileak ezin gero bai distantziak ere kontutan daka, naiz eta denboraz iritsi zian, baina bai dia faktore batzuk, eta Laurak esan duela nik uste egokitu egin behar dira guztiak, gertatzen baldin bada, ahalik eta azkarren erantzuteko. Bizeko 9:30 heldu gara, albo batera utziko ditugu suteak, baina bestelako giro bero-beroa ere bada Nafarroan, bertako ikasturte politikoa, kol dauzia bertako ondorioak, ikerketa batzordeak eta halakoek ekarri dute. Hain zuzen, berriki ezagutu dena izan da, Nafarroako ustelkeriaren aurkako txostenak, Nafarroako ustelkeriaren aurkako bulegoak egindako txostenak batzi duela, irregulartasunak badaudela, gobernuak egineko hainbat irregulartasunentzat, eta honen ostean, Nafarroko lehendakariarentzat, Servinabar enpresaren esleipenetan ez dago ustelkeriarik, akats administratiboak izan direla berretsi du. Desde luego que no hay corrupción, en nada se pone en los informes al respecto de esto, que desde luego no ha habido daño patrimonial para la Hacienda Navarra, por lo tanto para el conjunto de los navarros, y que no hay conflicto de intereses, una cuestión también importante. Ahora bien, sí apuntan los informes irregularidades administrativas. Maria Txibiteka adirazi duenez, akatsak kudeaketan edo ikusgatutako lanen administrazio izapideen kudeaketan hobetzeko tartean daude. Esas irregularidades administrativas, esos errores administrativos, esas mejoras en la gestión, en muchos casos ya fueron apuntadas por el informe de la Cámara de Contos. El propio Departamento de Cohesión Territorial ya lo ha incorporado a su manera de hacer y de gestionar, y también, pues tengo que trasladar el compromiso del Gobierno de Navarra con esa recomendación que también se hace de la modificación de la Ley de Contratos Públicos de cara, como digo, a mejorar, pues todo lo que tiene que ver, disminuir los criterios de discrecionalidad o vacíos legales que en estos momentos pudiera haber. UPN-rentzat aldiz txostenak ez du zalantzarako tarterik ikusten. Kristina Ibarrolak iragarri du bere alderdiak Nafarroako ustelkeriaren aurkako bulegoaren txostenak erantsiko dizkiola, Belateko tunelen esleipenengatik aurkeztu zuen salaketari. ¿Qué más tiene que ocurrir para que María Txibite dimita o para que existan responsabilidades o dimisiones en este gobierno? Hortzen, entzun dugu Kristina Ibarrola, UPN-eko burua, eta bereziki esan genezake, irregulartasun edozein motatakoak izan da ere, UPN bizi dakagula auzionen aurrean. Bai, UPN-eren paperere ulertu behar da, behar deuela oso gutxi bere arerioen aurka juteko, eta hortik hartuko noan UPN-eren adierazpen hauek, eta gero azkenean adjudikazio edo irregularitate hauen tartean ere bado Belateko obren eslepena, hauek ere urte askuan beti zerezanen bat, eta hemen ere ikusi bihar azkenean irregulartasuna dauan, ustelkeria dauan, baina bai UPN-eren jarrera eta Belateko obren kontuak ez dakiz zaharrak berri edo zer, baina beti zehose, eta bai, hain zuzen administrazioko kidek nabarmendu zuten, eta bereziki azpimarratzen dutena da irregulartasun administratibak izan direla, gerora erreskan ere joan ziren hautetsi ezberdinak, prentsaurreko ezberdinak ematera, eta ez dakite, afera ez dakit behar beste argitu ote den edo, honi buruzko kezkarik baduzue? Laura? Printzipioz, nik uste dut sinesgarria dela, bai Kopro Kamarak esan duena, eta bai Txibite lehendakariak esan duena, ez? Hau da, nik printzipioz konfiantza dut irregulartasunak baino ez direla izan, eta ez dela egon ustelkeriarik. Baina, ondo dator, hau guztia, eta espero dut, hemendik aurrera, eskarmenturako baliagarria izango dela gauzak ondo egiteko, eta txapuza gutxiago egiteko. Hau da, askotan ikusten dugu boteretik, eta 5 nortzu dauden, batzuk edo besteak, egia esan batzuk txarragoak dira, eskumak horretarako
opakoagoa izaten da, uste duelako egia berarekin dagoela, eta ez duela zertan esplikaziorik eman behar, normalean eskuma askoz ere autoritarioagoa izaten da, baina, bueno, ezkerrean ere ustelkeria ikusi dugu barra-barra. Orduan, honek guztiak balio dezala, hain zuzen ere, gardentasun handiagoa egoteko, txapuzarik ez egiteko, herritarrek horren gainean informazioa izateko, eta gardentasun portaloiek horren beste aldarrekatzen dituztenak, behingoz funtzionatzeko. Hau da, eskubidea dugu jakiteko zer egiten den diru publikoarekin. Nola kudeatzen den, eta zergatik, batzuetan, enpresa batzuei ematen zaie, barra-barra eta beste batzuei, ez? Hori ez Nafarroan, hori Euskal Komunitatean oso ondo ikusi dugu, eta boterean dagoen alderdiak askotan esan du, lagun bati eman badiezaioket, zergatik ez eman beste bati, ez? Orduan, transparentzia hori ezinbestekoa, Bai, eta aipatutako benetan irregularitateak izan baldin badia, eta akatsak izan baldin badia, honek balio dezala gehiago ez ikusteko, ez horrelakorik. Ze nahi eta edo nahi gabe, azkenean diru publikoarekin dos jokatzen, eta egia da, gardentasun gehiago eskatu behar zakola, albiste ere bada, azkenean ikerketa hau eman izana, eta, irregularitateak azalera ateratzia, eta horren gainean hitz egiten ikustia Maria Txibite, edo gainontzeko alderdiak, eta ea honek noraino eramaten doan. Nik nintzen nahi ausartzen, oraindik esatea hori, ea irregulartasun soilak izan diren, edo ez ikusita nola dauan hasita, eta oraindik ere ikerketak, adierazpen gehiago iruditzezate falta diala, ikusiko da, baina bai, gero honek ere nola eman diezaioken batetik auspoa politikarekin fidatzen ez den jende horri, eta hor nola sartu dezakeen muturra, lehenera aipatu dezaio hasieran, ultraeskuinak, edo, ikusi deuna ez, UPNek zela baliatzen duan edo zein zirrikitu bestia gutxiesteko, eta bere posizioa irabazteko agian, hori, politikarekin pixkat urrutiago edo nazkatuago dozen pertsona horietan, eta nik uste dut hori ere kontutan hartu behar dela, ikusita, gizartia zela dauan, eta ultraeskuina hankak parau behar zako, eta iruditzezat, honek balio diezaiokela indarra hartzeko, baina, ikusi behar, hori xe, nahi ausartzen esatea zer dauan. Hain zuzen hor bereziki espektatibak edo sorditzakena, edo bada ere Nafarroako parlamentuan egingo den ikerketa batzorde hori, bertatikan pertsona asko igaroko dira, dokumentazio eskatu da, horren bestaldean baita ere bada, Espainiar Senatuan beste ikerketa batzorde bat, koldo auziari dagokionez, ez da bede izango dela seguru, baina argitasunik edo xetasun interesgarririk edo espero duzue? Ez dakit, iruditzezat, Koldo Garziaren auzi honek hau guztia dala hain iluna, eta hain ikustezu ez abalozen adierazpenek, iruditzezat dala hain iluna, eta noaino jundan, ikerketa bat egotia da sekulako albistia eta baloratu behar dana, eta hor ikusiko da, eta agian hor bai, Laurak esan duena, eskuina opakoago izan ohi da horrelako kasuetan, eta hor behintzat, oain bado ate bat ikerketarako, eta gauzak behintzat azaleratzeko nahi edo, ez dakit nahia, baina behar bat ikusi da, eta horretara du Espainiako gobernua ere. Baina iruditzat hain auzi iluna, esango nahi iluna. Koldo Garzia iruditzat pertsonaia bat sortu dana, Nafarroan ezagutzen zen bere perfila, baina gero nola ez, ukiduan da, iruditzezat, pelikula bateko aktori ilun horietako bat, dakala 1000 aurpegi eta 1000 kontu, eta nahasi doala, sekulako salaparta sortu doala, eta beraz, zerbait argigarririk, ez dakit, agian beste harimutur bat ateako da, eta horrek gehiago ilunduko deu, esperantza hundirik ez dakit, iruditzezak gehiago ilunduko dala. Laura? Bai, argoretzen hauena da, gai politiko garrantzitsu hauek bihurtzea bakarrik paperkuse edo tertulietarako kulebroiak.
Hau da, elikatu egiten dute, pertsona hauek elikatu egiten dute, estatuan dauden hainbat kate, irrati, telebista, beraien gai bakarra zena, agian, ez dakite, aktore eta kantari, eta momentu batean, iturri hori agortu zaienean, orduan, politikan ibilitako pertsonaia celebre hauek hartu dituzte elikatzeko hainbat programa, eta eruditzen zait hori akats ikaragarria dela agintarien aldetik. Hau da, nola permititu dan, eremu politikoan dabiltzan ministro hoi, aholkulari, zuzendari nagusi, horiek bihurtzea kotilleorako materiala. Askoz ere arinago argitu behar ziren egoerak, epaiketak egin behar ziren zuzenean, jakin beharko genuke ze puntutaraino pertsona horiek egon diren erabiltzen baliabide publikoak beraien txapuzetarako, eta errotik moztu behar zen politikaren arloko diren pertsona eta gai horiek pasatzea ja tertulitarako gai izatera. Tertulia ez politikoa, tertulia soziala, kotilleokoa. Zergatik, horre guztiak eragiten duelako gero politikaren desprestigioan. Eta badakigu nor elikatzen den desprestigio horretatik. Eta beti da ultra eskuina. Eta oso arriskutsua da, oso. Eta ez dakit kontzientia garen. Jiji jaja batean, ai, koldo, ai, aldama, ai, ábalos, kontuz. Hori da, gerokoaren osagaia eta elikagaia. Kontuz horretik. Eski, goz oso gertu Ábalos ikustetik, Laurak aipatu duan saio horietan tertulia kide. Bera izatea tertulia kide, eta orain gutxira arte ministro izan dan bat, sartzia saltza hortan, eta gainea iruditzat, bere inguruan sortuan pertsonajia sekulakoa dela horrelako saio bateako, eta iruditzat, honek karri dezakeen bilaka ere izan leikela, Ábalos bilakatzia, kate espainol, ez da itxizenak esan aldia, baina Belen Estebanen alboko tertuliak ide. Egia esan, burura etorri zaitere, zuk Laura, aipatzen zenu jiji jaja hori, eta zoritxarrez jiji jaja horren tentazioa handiegia da. Ni burura etorri zait, ez dizuet esan, baina burura etorri zait koldoren 1000 aurpegiak esan dituzunean, burura etorri izan da, koldoren 1000 aurpegietako bat ere badela aizkolariaren aurpegia, baina jijioa tentazio handiegia da. Jiji jaja horietara erortzeko, burura etorri zaidan berriki beste adibide bat ere bada horre Alderdi Popularreko zuzendaritzako neska horren kasua, abizan ezakin, Noelia izenekoa, bere ikasketen bueltan bere kurrikuluma faltsutu zuen, eta parlamentari izatetik Mediaset taldeko kolaboratzaile izatera igaro da, bere alderdia defendatuz, orduan pixkat ere, hautetxien aurrean ez du Peperen defentsarik egingo, orain, akaso audientzia handiago baten aurrean, bestelako plato batean egingo du, eta esan, zakit, Laura, tentazio horrekiko zer esango zenuke? Handia da, eta gainera, garai batean bi kate zeuden, Televisión Española 1, 2, eta gehienez agertzen ziren Lola Flores eta Rafael. Zer gertatzen da orain? Orain daude, eundaka, milaka, kate, irrati, telebista, podcast, eta bazka behar da horretarako. Eta ja Rafaelekin, edo Julio Iglesias, edo Paloma San Basiliorekin ezin dugu bete, kotilleo eremu hori. Ja agortzen ari zizkigu hainbeste Belen Esteban, eta orduan, claro, pertsonaia berria sortzen dira. Pertsonaia publikoak, gero, horien gainean, tertulia, txistea, komentarioak, eta danetarek egiteko. Zin da problema? Pertsonaia hauek ez direla pribatuak. Pertsonaia hauek manejatu egiten dute diru publikoa. Eta gainera, horietareko batzuk, adero izendatu dituzte baina eske beste batzuk egon dira hor, hauteskundeetatik ateratakoak. Hau da, sistema politikoaren
egitura bera dago orain karikarizatuta, ez? Oda, karikatura bat egin dugu sistema politikoarena. Gero, nola joango gara serio, hauteskunde batzutara esatera behira. Orain gure ordezkariak hautatuko ditugu eta hauek salbatuko dute eta egingo dute politika oso ona, herritarrentzat, bueno, jenteak esango du, bale, a ber, hasta que la haga, eta orduan ikusiko dugu tertulia batean jijijaja, ez? Nor da horren onuraduna? Nor benefiziatzen da horrekin guztiarekin? Esaten duena da, sistema guztia kakaba da. Kakaba da, eta orduan, hemen manu militari egin behar dira gauzak, eta autoritarismoa ipintzen dutenak bandera eta itzindari. Eta hori badakigun orden, hori da ultra eskuina. Horregatik esaten dut, tontamentean, eta askotan programa baten minutajea betetzeko, ari gara monstrua elikatzen etxe barruan. Oso beripini nahi zuen. Ez da, arrazizu. Bai, eta karikaturizatze horretan badoz pertsonai batzuk beraiek ere nahi izaten duela. Orduan, batzutan sortzen da hor binomio batez, kateak nahi deu eta gainera, azkenean auziperatua izan bihardan batek ere probetxu ateatzeu, irregulartasun edo ustelkeria kasu batetik, eta hori da, irudizatena hori, inkreiblia ez, izatetik zigortua edo gauzak aizki egin doana, jungo dala jijijaja batea bere pertsonaia osatzea eta horrekin irabazi ekonomikoak ateratzea. Goizeko 10 gutxi izan daitezen 3 minutu gelditzen direlarikan, eten txikitxo bat egingo dugu ondorengo aipagaiari sarbidea egin aurretik. Zazpi dira bekatu kapitalak. 7 Euskal Lurraldeak. 7 bigarren kafearen aurkezleak. 7 munduko mirariak, gure txakrak edota asteko egunak. Askorako ematen du 7ak. Horregatik, gu indartxu gatoz gure 7. denboraldiaz gozatzera. 10-etatik 12-etara, hartu kafea gurekin. Asteleenetik ostilarera, naiz irratian, bigarren kafea. Ez dara konturatzen, iaia, noiz datorren aldaketa, bateria batetik, organiko gotik, elektronikora pasatzen dira. Eguerditan irekitzen dugu musikariako mikrofonoa. Euskal musika eszenaren berritasunak ardatz. Kaixo, Fermin. Opa, kaixo. Aritzartola, Gabon. Kaixo, Gabon. Bide, Hernando Muñoz, Inigo Etxarresistiaga. Gabon. Gabon. Aurkezpen berezirik ez du behar, baina aurkeztuko dugu Ruper Ordorika. Hemen daukagu gurekin. Gabon, Ruper, zer moduz? Ondo, eskerrik asko. Josuna Arakistain, eguerdion. Kaixo, eguerdion. Zer moduz zaude? Oso ondo? Bai, egualdi honekin, eta kantu berri xateratzen, eta... Bai, ez da. Bai, zera ondo. Anari Alberdi Santesteban, Azkoitiarra, eta hemen daukaguna. Kaixo, Anari, zer moduz? Kaixo, ondo. Eta gauero, 10-etatik aurrera, musikarien lanei behar duten tartea eskaintzen diegu. Musikaria, egunero, eguerdiko 12ak eta 4 eta gaueko 10etan. Naiz irratia. Informazioaren aria. Goizeko 10 gutxi dira eta gure azken aipagaiaren murgildu beharra dugu, bete-betean, izan ere, Israelgo armada Gaza hirian sartu da, aste artean hasitako erasoek jarraipena izan dute gabonetan, misilak, droneak eta helikopteroak baliatu dituzte sionisten tanken sarrera laguntzeko, erasoak hainbat hilabete iraun ditzakela ohartarazi dute ere. Bengala argiek hainbatetan argitu dute gabonetan Gaza hiria, soldadu israeldarrek hiriaren ebakuazioa bortxatu dute, bertako biztanleen izuaren artean. Erasoen jo puntu nagusiak Shatit, Al-Hawa, Al-Daraj edota Al-Karamako errefuxiatuen zelaiak izan dira.
Israel Katz defensa ministroa Gaza zutan zela iragarri du aurretigaz Gaza suntsituko zutela iragarri ostean. Armadak erasoen maila nabarmen areagotu du besteak beste tranpa leherkorrak dituzten ibilgailuak erabiliz. Ebakuazio aginduak bombardaketak hasi baina 10-15 minutu lehenago eman dituzte. Lehen datuen arabera gau honetan 106 lagunekoa zen hildakoen zerrenda. Ospitaleak gainezka daude eta biktimak eraikinetako hondakinetik eskuzatera dituzte. Bi dibizio ditu Israelek Gaza hirian sartzeko, beste 3. dibizio bat eta 60,000 erreserbistekin hiria inguratzeko helburua dute. כך כמה שייקח זמן, אנחנו נפעל בעזה, שיטת הפעולה בעזה, כפי שפעלנו גם Efi Defrin armadako bozera mailaren esanetan operazioak hainbat hilabeteko iraupena izango du hiria guzti suntsitu arte. אנחנו לא מוגבלים בזמן. אנחנו מעריכים שייקח מספר חודשים להשתלט על העיר, על מרכזי הכובד בה, ועוד מספר חודשים עד לטיהור, או אפילו יותר מזה, לטיהור העיר שהתשתיות בה. Aldeen neurrian 28 baitu Israeldarrei kalteri egitea saiestuko dutela berretsi du Defrinek. Donald Trumpek Hamasentzako arazo larriak iragarri ditu baituak giza eskutu gisa erabiltzen badira. Because I hear Hamas is trying to use the old human shield deal, and if they do that, they're going to be in big trouble. Baginte Nazional Palestinarrak eta Hamasek nazioarteko interbentzioa eskatu dute eta baita ere gaur nabarmentzeko albista ere bada Nazio Batuen erakundeko ikerketa batzorde batek ondorioztatu du Israel genozidioa egiten ari dela Gazako palestinarren aurka publiko egin duten azken txostenan 16,000 froga zerrendatu dituzte eta munduko estatuei beste alde begira izatearen arrisku ez ere ohartarazi diete eta testinguru honi dagokionez, errealitate gordin honi dagokionez, berreskuratu genezake gaurko goiz honetan zehazki Luis Gabriel Moreno Ocampo nazioarteko korteetan fiskala izandakoaren adierazpen batzuk goiz honetan gaur Radio Nacional Espainolan berak nabarmendu du duela urte bete nazioarteko justizia korteak esan zuela genozidioa arriskua zegoela baina azken 48 orduetako albistea bada Nazio Batuen erakundeko bulego edo batzorde independente batek genozidioa bera berretsi duela eta hori ere zuzenean ikusten gabiltza Gaza hiriari dagokionez nolari diren une honetan tankeak bertara sartzen Aginte Nazional Palestinarrak eta Hamasek nazioarteko interbentzioa eskatu dute honen aurrean ez dakit pixkat jakin nahi dugu zuen ikuspuntua zein den bereziki Hamasek ala Aginte Nazional Palestinarrak eskatu moduan interbentzioa bera beharko litzateke, baina mundu honetako handikiak ez dirudi honen alde daudenikan. Ez, eta atzo ingurukuekin eta etxian komentatzen ez, Nazio Batuen erakundeak onartzia genozioa dela zertako balio du, ez? Interbentzio bateako pausua eman beharko zan eta honekin berretsi egin beharko zan, ez dakigu hori gertatuko da, baina behintzat ezingo dugu esan ezekitenik genozidioa dela. Azken orduetan asko izketan eginda genozidioa da, ez? Jende askoi galdetuzako, politikari askoi galdetuzako hor posizionatzeko eta batzuek, ikusi da, ez? Zelako ezin ikusia dizuen, ez dakit, hitz horri, genozidio hitza onartzeari, eta honek berresten deu, Nazio Batuen erakundeak esan da, genozidioa dela, eta honen aurrean, ezin ikusi, bestaldera begiratzen badezu ja, posizio bat hartzen ari zarela, nire ustez erakusten da. Ezin dezu esan, ezakizula zer gertatzen ari zen, ezin dezu esan, ezakizunik genozidioa dela. Eta genozidio baten aurrian, Nazio Batuen erakundeak onartuteko genozidio baten aurrian, bestaldea begiratzen duen oro, esango nuke genozidioaren parte, edo genozidio hori bultzatzearen parte dela. Eta egoera iruditzat gero eta gordinagoa dela, behin onartuta eta behin urrats hori emanda, oraindik ere Gazako inbazioa eta genozidio espada gelditzen eta organismo mundialek espadeu ize egiten, egoera iruditzat are tristeagoa eta ez da esperantza galtzen, baina bai, zer gehiago behar da interbentzio bat egiteko eta
eta sarraski hau gelditzeko. Hein handi baten albiste onak dira, onarpen hau, baina beste alde batetik, badake beste puntu beltz hori, are gordinagoa eta are aparteago ikusten dana, soluzio bat. Laura? Bai, hala da, Anek esaten zuen, zertarako balio du Nazio Batuen sostenak. Eta ni galdetzen dut, zertarako balio dute Nazio Batuek. Nazio Batuak sortu ziren, pasadan mendean, 45ean. Hain zuzen ere, urrian sortu zen. Irailean, aurreko hilabetean, Estatu Batuek bota zuten bomba nuklearra Hiroshiman. Gerra amaitu eta hilabete batera erabaki zuten beste modu batera antolatu behar zala mundua, eta 45ean sortu zuten erakunde bat non adostuko zituzten neurriak internazionalki guztien artean bakea bermatzeko. Konflikto honen txarrena, txarrena dana da, ezin da, honezkero ezin da ipini lentasunik zer den txarrena edo honena, baina dauden kalteen artean da legalitate internazionala hautsi egin dela guztiz. Hau da, honezkero ez dago autoritaterik munduan ordena ipintzeko. Behin eta berriz saltatu izan duelako Israelek, eta gero, Israelen aurka ez dalako ezer egin. Orda, momentu honetan, ez dakagu nola gobernatu mundua, nola ekilibratu gehiegikeriak, nola sortu oreka bat, balantze bat, nola erantzun pasatekeriari. Hau da, Kantek ikusiko bagintuen esango luke, bai, humanitatea aurrera doa eta evoluzio badago, baina nizean behin atzerakada nabarmenak daude, ez? Eta ematen du bizi izaten ari garela horrelako bat, ez? Nik uste dut historiak kontuak eskatuko dizkigula. Momentu batean esango digute, eta zuek hori bizi izan zuten horiek zer egin zenuten. Nola erantzun zenuten horri. Eta horregatik uste dut, jende azkenean kalera atera dala hemenetan eta leku guztietan hau insoportablea dalako. Baina txarrena da, Anek esaten zuen moduan, nik ere esperantza gutxi dut, ze ONU, momentu honetan, ez da existitzen, desagertuta da. Eta edozein txosten egin dezake eta txosten hobea edo txarragoa, baina ez dauka autoritaterik, eta ez dauka indarrik eta ahalmenik hau gelditzeko. Horrek arduratzen. Ardura horrekin ere bat egiten dugu, eta hemen utziko dugu. Goiz honetako analisi maila, Laura Mintegi eta Ane Urkiri, mila esker, goiz honetan gurean izategatik. Aio, placer bat. Bai, berdin. Larun bat eta igande goizetan, gure musikaren garaia da. Euskal klasikoak naiz irratian. Sara Iriarteren konpainian goizeko 6etan hasi, eta 2 orduz Euskal klasikorik onenak. Naiz irratian, Euskal klasikoak. Euskal klasikoak. Goizeko 10 dira etxe bizitzaren legeak aukera ematen die maizterrei kontratuak 3 urtera bitarte luzatzeko eremu tentsionatu gunetan, eta orain arte Errenteriako ala Donostiako 15 bat familiak heldu diote arau honi
Aritz Santa Maria, egunon. Egunon, Stop Desahucios elkarteak azaldu duenez, etxebizitza legeak arautzen du luzapen hori eta maizter guztiek eska dezakete baldin eta kontratuak udalerria eremu tentsionatuko gune izendatu ondoren amaitzen diren. Elkarteak positiboki baloratu du legeak errazten duen kontratuen luzatzea eta halaber, gogarazi du legeak kontratuak urte betez luzatzeko aukera ematen duela eremu tentsionatutikat dauden udalerrietan. Horretarako bi baldintza bete behar dira. Batetik maizterra egoera zaurgarrian egon behar luke, gizarte zerbitzuek hala baieztaturik, eta bigarrenik alokatzailea edukitzaile handia behar du izan. Nazioartean aipatuko dugu Gaza hiriaren kontrako lurreko erasoaldiak milaka palestinar hegoaldera mugitzera behartu dituela. Israelgo armadaren bozeramaileak hegoaldera mugitzeko deia egin die Gaza hiriko biztanleei hiriburua borroka eremu arriskutsua dela argudiatuta. Ildo horretan bizilagunen 40% hiritik atera dela gaineratu du. Dena den zenbait iturrien arabera 500.000 gazatar gelditzen dira oraindik Gaza hirian. Eta lehen datuen arabera, gau honetan 106 lagunek hil dira Gazako zerrendan. Eguraldia eta trafikoa naiz irratian. Errepidetan bada nabarmentzeko jazoerarik, Aritz? Aipatuko dugu Zuia herriaren parean, trafikoa motela dela auto batek matxura izan duelako eta Elgoibarren berdina gertatzen da, beraz adi ibili inguru horretatin igarotzen bazarete. Seguraderi daukionez, xetasun guztiak Iker Ibarluzeak. Udal sasoiko eguraldia nagusituko zaigu asteazken honetan. Goizean behelainoa agertuko da Nafarroa hegoaldean eta goio-deizin batzuk ere ikusiko ditugu lurraldaren ekialdean. Hala ere eguzkiak azkar xamar xurgatuko ditu eta eguerdi alderako zerua lurralde osoan ia erabat urdin geratuko da. Eta arratsalde partean hodei solteren bat salbu eguraldi eguzkitsu eta ederraz gozatu ahalko da lurralde osoan. Haizeak goizean ego ukitua izango du, baina nahiko ahul ibiliko da, arratsaldean iparraldetik finkatuko da eta orduan bolada bizixeago batzuk utziko ditu. Temperatura minimoak eta maksimoak gora egingo dute, bereziki maksimoak. Minimoak 12 eta 18 gradu bitartean errendituko dira. Maksimoak Kantauriar isurialdean 27 eta 32 gradu bitartean errendituko dira. Eta ego isurian 30 eta 33 gradu bitartean, temperatura freskoenak kostaldean, baina bereziki Bizkaian neurtuko dira, altuenak aldiz, herriberan. Hauexek, nabarmentzekoak orain artean eta joan aurretik beti bezala agurtuko ditugu, bigarren kafeako kideak, Inigo Asensio eta Goiuri Ezeiza, egunon, zer moduz? Egunon. Alai. Sinkronizazioa. Bai. Bihar legebiltzarrari esker jai eman diguzue, eta pozik gabiltza. Baina batez ere buruare pixkat zinemaldian badugulako, eta egia esan ezin hobeto egokitu zaigulako biharkoa badakizue. Gure Zurriola etorbideko lokal horretan zinemaldi giroan dena instalatu, kokatu, eta pixkat glamurraren usain horri heltzeko, beraz. Bai, pozik gabiltza, bai. Hori, posten naiz, bai, ezkenean, win-win, ze bakizue, legebiltzarreko sai hori luzatu egiten da, lehenbizi lehendakariaren hitzartze jasoko dugu, ostera alderdi politikoak ere gure analisin bai berezitik pasako dira, Laura Mintegirekin kide izan duguna neurkiri izango dugu Gasteizen, baitaren Maialen Ferreira edota Ekina Torres Sagasti, eta biharkoaren promozio egin ostean, zuena promozionatzeko eskatuko dizuet. Aizu, nolako saioa biharko? Bihar gauzat esango dizut, bozgora joa jarriko dugu antxe Zurriolako gure estudio berezi horretan, instalazio lanak egiten ditugun bitartean, zuek jarraitzeko, beraz, horrengo gara, adi. Eta bai, gaurkoare saldu beharko dizugu, ze, badaukagu zer salduago, Juri? Bai, noski, Aiora Mujika etorriko da, badakizu aurten gure kolaboratzaile izango dela, eta bera badator BTS taldetik abiatuta, Ego Koreako egoera sozioekonomikoa aztertzera. Gaurkoan bi kanta izango ditugu abia puntu, No Dreams eta NO, eta Aiora kontatu beharko dugu, ze gai jorratuko dugun kantu hauetatik abiatuta, beraz, bidaiatu egingo dugu Ego Koreara. Eta horrez gain, Gartxotun Sain Letonaren gomendio musikalak, doinuetatik aratago tartean izango ditugu, Antxon Arazpin, Karma taldeko musikariak gurean izango dugulako, eta soinu frogak egingo ditugu Gartxoten zuten dugun bitartean, eta ondoren, Karma taldearen musika horretan murgilduko gara, Lapurditi dator Antxon, eta gaur arekin egingo ditugu, 11 eta 20 aurrerako minutuak. Proposamen guzti hoiekin aditzen gara, eskerrik asko? Eskerrik asko zuei. Eta gure partetik besterik ez, esandakoa bihar saio berezia izango dugu. Politika orokorreko eztabaida Gasteizko legebiltzarrean eta bertara joango gara.
eta antxa izango ditugu, aipatzen diren guzti horiek aztertzeko, Ane Urkiri, naizeko zuzendaria, Maialen Ferreira, eldiario.eseko kazetaria, eta baita ere, Ekine Atorresagasti, kazetari eta filosofoa. Beraz, biharkoan, politika gustuko baldin baduzue, luze eta zabal, eguneko aipagai nagusia, horixe bera izango da. Beraz, gu bagoaz, biharkoa prestatzera, ondo segi, egun polita izan, aio! Naiz irratia. Naiz irratian, bigarren kafea. Egunon guztioi eta ongi etorri bigarren kafera. Asteazkenak beti izaten dira musikaren egunak, baina gaur are gehiago izan ere.